Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongietorri bigarren kafera, zuen falta somatu dut. Arratsaldeon, ongietorri bigarren kafera, zuen falta somatu dut. Arratsaldeon, ongietorri bigarren kafera, zuen falta somatu dut. Ados jarri zarete adarra jotzeko, ezta? Hasi besterik ezkara egin beraz, iritsi eta danba. Inigo, Zer? ez da zure aurkago gaiztakeria bat. Gaur, maiatzako 31, loroen mundu eguna da. Animaliarena, ez hitzontziena. World Parrot Trust erakundeak 2004an sustatutako eguna da. Hegazti zoragarri honi buruzko ezagutza zabaltzeko eta loro basati eta katibuak mehatxuetatik babesteko helburuarekin. Imitatzaile galantak dira loroak. Beste animalia edo hegazti batzuen soinu eta dei asko imitatzeko gai dira. Gizakin soinuak eta hitzak barne. Imitatzaile nagusia Afrikako loro krisa da. Oso azkarrak direnez, abestiak eta otoitzak errepika ditzakete, eta galderak erantzun, trabetzen dituztenean. Varias doncellas mezclaban risas, besos y miles de botellas. Como disfrutaba el capitán, ordenando la fea que sumisa complaciera a su loro cabrón. Baina loroen eguna izateaz gain, gaur beste efemeride garrantzitsu bat ospatu beharko genuke, maiatzaren 31, tabakoaren aurkako mundu eguna baita. Osasunaren mundu erakundeak 1987an aldarrikatutako eguna da. Tabako kontsumoaren eta substantzia horren kearekiko esposizio pasiboaren ondorio kaltegarri eta hilgarrien inguruan informatzeko eta kontzientziatzeko helburuarekin. Bigarren kafetik deialdi bat egin nahi dugu. Entzule, mesedez, utzi tabakoa. Gainera, kafea edan eta zigarro bat erretzean sortzen den kiratsa jasangaitza da. But it's true, I'm still blue. It's true. But I finally know what to do. I must quit. I must quit. Goiuri, badakizu, 2003an Coffee and Cigarettes, kafea eta zigarroa izeneko pelikula bat egin zuela Jim Jarmuschek? Ara. 1983an izen bereko film laburrarekin urrezko palma lortu zuen Jarmuschek Kango zinema jaialdian. 11 urte geroago Coffee and Cigarettes filmatu zuen pasarte laburren multzo bat. Sekuentzia bakoitzak hainbat pertsona erakusten ditu mahai batean eserita. Kafe hartzen, zigarroak erretzen eta hainbat gairi buruz eztabaidatzen. Ingeles tearen prestaketa, Elvis Presley, Abotan Kosteloren aurkako konspirazioari buruzko teoriak, Paris hogeiko hamarkadan. Atal bakoitzean bizpahiru pertsona agertzen dira. Era bat desados daudenak, baina mai berean adiskidetsu esertzea lortzen dutenak, gu bezalaxe. Sekulako aktore eta musikariak agertzen dira. Roberto Benigni, Steve Buscemi, Alfred Molina, Bill Murray, Jack White eta Meg White, The White Stripes taldekoak. Tom Waits edo Iggy Pop adibidez. Esango nuke maite ditut Roberto Benigni eta zinema italiarra Goiuri. Aizu, gaurko egunez jaio zen zinema italiar berriaren erakusle handienetako bat. Eta gainera Benigniren laguna. Paolo Sorrentino. Wow. Napolin jaio zen 1970ko maiatzaren 31ean. La Grande Bellezza bezalako maixulanen zuzendaria. A far l'amore comincia tu, e se si attacca col sentimento porta l'infondo ad un cielo blu. Le sue paure di quel momento le fai scoppiare soltanto tu.
Salvatore Sorrentino eta Kontzetxa Romanoren semea Marko eta Danilaren anaia umezurtz geratu zen 17 urte betetzera zijoanean. Enpresagintza ikastera baki zuen, baina bere ala hartu zen zinema zela bere benetazko pasioa. Eta eskerrak konturatu zen. Gidoilari eta film laburren zuzendari gisa aritu ostean, L'Uomo in Pi, komediarekin egin zuen debuta 2001 Toni Servillo aktore fetitxea protagonista zuela. Eta zuzendari gazte honenaren saria jaso zuen Buenos Aireseko zinemaldian. 2004an bere bigarren filmarekin nazioarteko errekonozimendua lortu zuen. Le Conseguenze del Amore 2004 urteko pelikularekin berriro Toni Servillo protagonista zuena. Suspentzezko zinta hura, Cango zinemaldian urrezko palma lortzeko izendatu zuten. Ildiborekin lortu zuen Sorrentinok Oskarretarako lehen izendapena. Giulio Andreotti lehen ministroaren film biografikoarekin hain zuzen ere. Filmak ospe eta arrakastandia izan zuen zinemaldi jaialdi ospetsuenetan. Adibidez, Cango zinemaldian edo Italian banatzen dituzten David Di Donatello sarietan. Morire, non posso più cantare, non chiedo di più. La prima cosa bella che ho avuto dalla vita è il tuo sorriso. Goiuri, 3, 2 eta 1. Federico cosa fai? La notte si è schiarita, il cuore innamorato sempre più. Nene, hala ere, La Grande Bellezza da bere filmen artean arrakastatxuena. Erroman udan noble dekadentek, arribistek, politikariek, kriminalek, kazetariek, aktorek, prelatuek, artistek eta intelektualek harreman sendorik gabeko harremanak ehuntzen dituzte, jauregi eta hiribildu gogaikarrietan geratzen direnek. Erdigunean, Jep Gambardella, berriro Toni Servillo aktorea. Liburu bakarra idatzi duen 75 urteko idazlea. Ai, la grande bellezza, zederra. I call you now to tell you I'm thinking of you, but it does me no good when the phone is just blocking my view. And I would sail back to you. I would. Baina tira, hau ez da Erroma eta oraindik ez da udara. Beraz, itzul gaitezen gurera. Ea, zer dugu gaurkoan? Juan Ignacio Artxuaga dator, gaurko gaia, Indo-Europar Ziriak gure egunerokoan. Beti hausak arrotzeko intentzioarekin etortzen da gure antropologoa eta gaur ere bide beretsuti dator. Hurrengo gonbidatuarekin atzera begira jarriko gara, baina ez gara neolitoraino joango. Elkanoren mundu birazariko gara. Edo behintzat, Getarian egiten duten lurreratzea. Kepa Iribarrek 72 ordu liburua idatzi du, eta hauxe da sinopsia. 2022ko irailaren 6an, Juan Sebastian Elkanok munduari bira emantziola 500 urte betetzen diren eguna. Hilketa mehatxu batek, hankaz gora jarriko du festaren lasaitasuna. Eta gainera, liburu hori irabazteko aukera izango duzu, Erein argitaletxearekin batera zozketa bat antolatu dugu. 3 liburuko sorta zozkatuko dugu. Sartu gure Instagramean eta erantzun galderari. Maiatzak 31 ditu gaur eta aste artea da, ongietorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreo gure koreografia ondoen defendatu eta arekin unkitu ere egiten den gizona Julen Goikotxea Aragozo, arratsaldeon. Unkitu ez, negar egiten dut hain gaizki egiteatik, hori da kontua. Gio eta korro moldatzea Bai, eta hori honeko bera estik egingo. Egunaren arabera gogo gehioz edo gutxiago egiten du dantza, baina beti salbatzen du bere tokian egin beharreko koreografia hori. Goiuri ez eizar, handi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz kontrol maitik urrun? Asko zobeto. Pakea ematen du, Esango nuke.
Izketan ari zaizuen hau, eta azken egunetan iesean ibili dena Inigo Asensio Ilurbide. Gaur bigarren kafeak esango dizuet hemen didaukagulako 210 du. Arratsaleak ere 4:10, maiatzak 30 behar lituzke nik errima egiteko, baina 31 dauzka, eta tira, mentxegu 3 gara, zuekin hurrengo 2 orduak igarotzeko, baina ez pentsa, segituan protagonista gehiago aurkeztuko dizkizuegu, eta 4, eta 5, eta 6 izango gara. Hain zuzen ere 6 arte, zuekin hemen naiz irratian egoteko bigarren kafean ongi etorri guztioi. Ba, 4:11 izango dira 2 segundu barru, eta guk salsa pixkatekin abiatuko dugu saioa. Baina salsa bakarri jartzen badizuegu hobeto. Ezagutzen duzu ektua? Bai, hau goxuan salsaren bertsioa da, ezta? Nola da bilen, Goikotxe atar orbegoz otar julen, Aldera tramparekin egin duzu eta, badazpada ere... Jo, Zuk ezagutzen zuen Goiuri? Ez? Pentsa nik ere Goiuri asteburuan zehar deskubritu nuen, eta ederra iruditu zait, uste dut euskal musika gintzan oso ezaguna eta oso abestua den kantu honen moldaketa latinoa. Nik ere dena esan behar dizute, ez dut ezagutu taldea ezagutzen nuelako edo horrelako zerbaitengatik. Josu Erbitiren estudioan grabatu dutelako eta berari sare sozialetan bideoa ikusi niolako horregatik. Josu Erbitazken alian tope dabil, ze ikusi dugu modus operandirekin, Esti Marquezekin ere ikusi dugu, Iker Laurobak eta ez dakit laugarrena zeintzen. Nik ere ez? Olaia ari da beraiekin, Esti Marquez, argazkian etiketa jartzerakoan informazioa falta zitzaigun, eta gaur egun kazetariok ere sare soziali ezkerrak jakin beharreko ia dena. Hala da, penagarri da, baina graxia biltza. Gure horrengo gonbidatuari galetuko dugu gero, ze kirolarroan ere asko daki, eta duela gutxi jakin dugu, gure pertika jauzitzaile onenetakoak Mister Espainiarako utziko du alde batera lehiaketa, eta hori ere horrelako txean egindako Instagram bideo baten bidez jakin dugu. Bia, honek ere etzekien sare sozialetan ez dabil behar bezen beste. Beno, hementxe aipatu dute, esango Juri. Zeukerate, zuko salsa doinua gaurko egunez hiltzelako Tito Puente? Ai, ez, bida. Oso lotura proposa. Bai, zubia egin duzu ez da. Wow! Ze txarra. Gorkak esan digu txatean, nik ere faltan somatu dut, Inigo, por cierto, Inigo, gora postal kolekzionistak, ze bideo eharra. Maite haut lagun bezala, Gorka, baita nik eta eskerrik asko dagokigunagatik. Lagun bezala, nabardura badazpada ere, Izu? Berak idatzi du. Bai, akaso zuk nahi duzu guk baino gehiago jakin. Ez, berak idatzi duelako dio. Baiet, eta berak ere idatzi du zinden bere gaurko maite duta. Pena, gaur antzerkia bukatzen deu Jon Listani, baina Laister albiste honak dauzkagu, Laister. Maite dute beraz. Hori da. Antzerkiko klaseak bukatzen badituzte, hori izango da... Pena. Eta dion, niretzako liburuak, zozketa gero egingo dugu, noiz izango da zozketa hori Goiuri? Hori, astelenean. Astelenean, baina zozketaren berri emango dugu, zozketa azalduko diegu entzulei, geroago. Geroago. Julen Goikotxa Orbegozuz, zure maite dut entzun nahiko dugu. Garbietati daukat. Maite dut eza eta maite duta. Lehen aritu zara, gaur gauzetaz sare sozialen bidez enteratzen garela, gauzen berri sare sozialen bidez izaten dugula, eta ni sare sozial batean, Twitter sarean, FOMO sindromearen inguruko albiste bat entzun dut, lehenengo aldia zen, sindrome horren
izen horrekin behintzat, gaia ezaguna da, baina izen horrekin sindrome hori irakurri duten lehenengo aldi izan da, eta FOMO inizial horiek edo, Fear of Missing Out, esan nahi du. Eta nolabait ere da, zerbait galtzearen beldurraren eraginez edo, sare sozialen gehiegizko erabilera egitea, eta jada, ez dakit, gaixotasun modura edo sindrome modura edo bintzat, identifikatu dute. 13 eta 34 urte arteko, adintarte horretako 10-etik 3 pertsonak bintzat. Barkatu Julen, adintartea? 13 eta 34 urte bitarteko. Aha, gehiago entzun dut eta hartu nabari. Adintarteetik, 10-etik 3 bintzat, omen dute FOMO sindrome hau, eta sare sozialetan ikusten duten edukiagatik, beraien inguruko jendea beraiek baino hobeto pasatzen ari dela, edo beraiek etxean daudela eta beraien lagunak edo ingurukak kanpoan dabiltzala, eta horrek antsietate handia sortzen die, sare sozialekiko gehiegizko erabilera bat dakar, eta horrekin sozializazio galera, harremanetarako zailtasunak, apatia eta antzekoak garatzen dituzte, sindrome hori duten pertsonek, eta nik entzuten genuen jendeak gehiagik erabiltzen dituela sare sozialak eta horrelako gauzak, baina lehenengo aldiz gaur entzun dut, FOMO edo izen hori, zerbait galtzeagatiko gehiagizko beldurra edo delako hori. Eta hori izango, esan? JOMO existitzen dela. Ez? JOMO da, Joy of Missing Out. Hau da, zu zaudela zure etxean gustora, eta badakizu zure lagunak daudela, ez dakit, primavera sounden. Eta gozatzen duzu hori galtzea. Eta gozatzen duzu, pentsatzen duzulako, asko zabetu nago, ni horra jungabe, hemen etxean lasai. Goiuri zeiza bigarren kafera heldu zenetik, goiuri zeiza bizi da olatu aparrean, goiuri zeiza da, ez dakit, entretenimenduaren, ondo pasatzearen eta festaren, ez dakit, Ariane Ochoa, Letizia Canales, horrelakoren bat, surfista handi baten modukoa, baina goiurik izan zuen bere Joy of Missing Out garaia. Goiuri? Egonen batean entrevistatean hau kontatuko diguzu? Barkatu, nik askoz gehiagotan sentitzen dut JOMO, FOMO baino. Hortxe, uzen dizuet. Giro latinoetan abiatu gara, baina dance giroan ere genezake Nilen kantuenekin. Gainera badakigu hemen gure kolaboratzaile batek parte hartu duela. Bideoan mintzat. Bideoklipan agertzen da Idoia Sánchez, Idoia Sharma. Kantuanen gainetik aipatu beharko dugu gure maite dut. Goiuri zina zurea? Ez, esan zuk zurea, aspaldian etzarela etorri. Ados, nik kirola zitzen dut. Goiuri. Onartzen dut. Nere maite duta, asteburuan pasatakoaren inguruan, hori bili naiz Eslovakian Europako Piraguismo Salon txapelketan, eta esango nuke kirolarekin oraindik zerbaitek lotzen manau kirol olimpikoa badela, eta kirol olimpikotik bereziki piraguismoak eta urbizitakoak, jakin ere badakizuezuek, eta kaso entzuleren batek ere bai, Maialen Txorrauten domin lorpena haiek gertutik jarraitu eta kontatzeko aukera izan nuela, haren inguruan dokumental bat egiteko, baina bideo horretan piraguista asko izan dira, batzuk dagoeneko erretiro hartu dutenak, eta beste batzuk oraindik indarrean jarraitzen dutenak, eta tartean bi izen datozkit Joan Cresporena eta Ander Elosegirena. Joan Crespok bere bizitzan nazioartean domina bakar bat lortu gabe, 2009an lortu zuen munduko txapelketan lehena, lehen urtean Bratislavan beste munduko txapelketan domina lortu zuen, munduko kopan ere bai, eta bai, sentitzen dut bigarren gazteora bizitzen ari dela, baina badira 12 urte, hain zuzen ere Eslovakian ere, nire lehenengo bidai izan zen Bastin Fundazioarekin eta nazioarteko horrelako lehiaketa bat kubritzera, han bazeuden eta han bazegoen Ander Elosegi gerora 4 bider olimpiko izan dena, munduko txapelketan, munduko kopetan, Europako txapelketetan dominak lortu dituena, 4 diploma olimpiko, kriston kirolari puskak, baina badara matzatea 16 bat urte goimaiako kirolean eta lehenguan antopo egin genuenean, esango nuke kazetari kirolari harremana baino, badela urte pilo batetan ia adiskidetasun harremanetik, ez? Eta poza eman zidan, ze jende gaztea badator, baina konturatu ere egiten naiz, nire belaunaldia ura zela. Eta, bai, Miren Lazkanorekin, edo Klaro Lazabalekin, edo horrelako kirolarekin, argi asko molda zaitezke. Baina haiekin dagoeneko badara matzazu eta eurekara konturatzen dira, ia euren lehiaketa guztiak, Joko Olimpikotan eragontzara munduko txapelketa gehienetan, Europakoetan. Eta ez dakit nostalgia puntu bat biztu zidan horrek, eta oso egun politak izan dira, bideo hortatik, lorpen ikaragarriak ezin izan ditugu kontatu, Ander Elosegiren taldekako dominori salbu, baina bai,
kazetaritzetik arago dijoazen harreman horietan, polita izan da Europako txapelketan eurekin, eta baita beste batzuekin noski, baina bereziki oso veterano eta aspalditik ezautzen ditudan bi horiekin, topo egitea eta hori dan ere maite dut, Juri? Oso no. Eta kantoa bukatu den bezala xego, Juri kontatu beharko digu bere maite duta. Bai, kontatuko dizuet. Nik maite dut, telebista ikustean, edo telesail bat ikustean, edo liburu bat irakurtzean, edo abesti bat entzutean, deskubritzen dituzun datuak. Adibidez. Nik egia esango dizuet. Nik Tito Puente, aipatu dugun Tito Puente, ez dut bere musikaren gatik ezagutzen. Bueno, orain egia esan bai, baina nik lehenengo aldiz Tito Puenteren berri izan nuen, The Simpsoneko kapitulo batean agertzen zelako. Iba. Baina nik telesaio horrekin, humorezko telesaio horrekin, asko ikasi nuen. Gozatzeaz gain, ateratzen direlako, artista ugari ez, eta marrazki bizun bihurtzen dituzte, eta telesaian sartzen dituzte. Eta orduan nik ikasi nituen, ezagutu niten horrela ez, adibidez, Tito Puente. Baina adibidez, duela urte pare bat, ikusten hasi nintzen, emakume dirudunei buruzko reality show kutre bat, eta horri esker ikasi nuen Bobby Fischer zein zan, eta Bobby Fischer izan zan, adibidez, ajedrezeko mundu txapelduna 10 urte, horrelako zerbait. Beraz, nik maite dut, horrelako, berez burbuina urtzen dizuten telesaietan, erreferentzia interesgarriak topatzea. Eta hori da nire maite duta. So much more than just words could ever say. And what Ez dakit Julen Goiketxea gure lehen gonbidatuari aurreratu diozuna ari ere maite dut askatuko geniola. Aurreratu dio, bai, Aurreratu badazpada ere. Ze, bida, plazer puntu bat emango dize askotan, eta aipatu ditudan, nazioarteko lehiaketa horietan, izaten dut, ahots bat, mikrofonaren bestaldean, eta estudiotatik, eta Euskadi Irratian angidari, Kepa Iribar Elizeik, esan dira, nio Asensio, Arratsaldeon, eta gaur, aldrebez izango da. Kepa Iribar Elizegi, Arratsaldeon, ongietorri bigaren kafera. Arratsaldeon, eskerrik asko irukote. Honek alde bat badu, normalean aurpegi ez dugula ikusten, oso urrun izaten gara, eta gaur berriz aurrez aurre eta gozo. Hobeto, ez? Gero kafea eskintzeko moduan ere izango gara. Bai, ez oso kafezalea, baina eskaintza gustora hartuko. Gero ez emateko ere, eskaintza gustora hartuko da. Aizu, zein da zure maite duta? Ze maite du Kepa Iribar? Bueno, Julenek harrapatu nago goizean, mendian, eta pentsatu, hause, ez? Nire asteburua gaur abiatu da, eta abiatu dut, etxetik hurbil, Elorriaga auzoan, mendibuelta ederra, mendibueltatxoa egin dut, esatera ninduan normalean bakarrik, aste barruan goizez joaten baldin bazara, nahiko bakarrik ibiltzen zara, alniala ibiltzen naiz, ja erromez desenterekin, hor Santiago bidea pasatzen da, eta bai topatu ditut, leku ugaritakoak topatzen dira, gaur frantses batzuekin, bidea nondik zen eta eta esan diet, eta haiekin, eta bai gustora, hori izan da nire maite dut, eta nahi baduzue prezio berean maite dut eza, bertan, udaberriko alergia noiz bukatuko. Noiz bukatuko. Harrapatu nahi. Anti-histaminik time. Ezin, mendira joan gabe egon, baina gero mendira joan ezkero, doministiko batzu. Hola, zugabe zin bizi da, bada hor, etzeite torriko horrein. I love you so. Baizue, 4 eta 23 ditu, aste arte burutzuri honek, batuntzat aste buru den aste arte honek, eta guk gaurko saioa abiatzeko nahikoa badugu, beraz, zaudete hor, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. Irailaren 6an 500 urte beteko dira Juan Sebastian Elkanok mundubira amaitu zuenetik. Egun seinalatua izango da zalantzari gabe Getarian. 4 urtez behin antzesten den Elkanoren lehorreratzean herria nola betetzen den ikusita,
aurtengoak marka guztiak hausteko itxura du. Are gehiago, aurtengoan izendatu duten bezala, jaieguna izan da. Testu inguru horretan kokatu du Kepa Iribar Elizegik bere lehen eleberria 72 ordu izena duena. Novela beltz poliziako bat ondu du getariarrak, aipatu dugun data horretatik abiatu eta fikzioko historia bat osatuz. Way on down south. Way on down south. 2022ko iraileko lehen egunak dira Getarian eta udaletxean Elkanoren mundubiraren 500. urteurren horren ingurukoak prestatzen dabiltza buru belarri. Robert Coffey aktorea ere Getarian izango da ospakizun egunean, baina halako batean 72 orduren buruan Coffey hilko dutela dioen eskutitz bat jasoko da udaletxean. Ospakizunen eguna 72 ordu barru da, eta une horretan jartzen da martxan atzera kontaketa. Ertzaintza, Aitor Letamendia detektibia eta Idoia Urdaneta zinegotzia mehatxo egin duenaren arrastuari segika jarriko dira, orduek aurrera egin ala, gero eta estuagoa bihurtuko den bidezidorean. And Harry doesn't mind if he doesn't. Hortik aurrera ezingo dugu askoz gehiago kontatu, bestela, hementxe gurekin dugun liburuaren idazlea sartuko zaigu. Bigarren kafeko laborategira gonbidatu dugun Kepa Iribar Elizegi, 72 ordu liburuaren egilea, jada urtu dugu. Bueno, Kepa, zer moduz gara? Oso ondo, egia esan gustora, zuekin hemen, bai. Bueno, ez dakit liburu irakorriko duten askori berdina gertatuko zaien edo ez, baina ni behintzat aurten, irailaren 6an, Elkanoren lehorreratzen berezi hori egiten denean, historia paraleloa behintzat buruan izango dut. Espada begire egongo zer ez, zerbait gertatzen dena, ala ez. Bueno, nahi nuke, batetik jendeak irakurtzea noski, eta bestetik, hortik tira eginez goiurik esan duen moduan, norbait ikusmina pizten baldin bazaio, lehorreratze hori zer den, eta Elkanoren mundubirari buruz zerbait gehiago jakiteko eta bide batez, gure herriari buruz ere zerbait jakin nahi izatera, hortxe dago. Nik pentsatu dut, ze liburua 2022ko irailaren 6an dago oinarrituta, eta hori oraindik egun hori ez da gertatu, eta orduan pentsatu dut, ai ama ez da egon gorrela imitatzaieren bat esaten duena. Nik ere bai goiuri. Bai, ez da? Zenik pentsatu dut, agian norbaitek irakurtzen liburua eta esaten du, bida, 2022ko irailaren 6an, hori mehatxu bat, bidaliko dutu da letxera. Gero lasaitzen hau, liburuan ageri diren bi elementu, nire harrika da direla, nik asmantutako direla, beraz pentsatu nahi dut ez dela horrelako horiek etorriko. Baten batiak aso oharren bat udaletxera bidaltzeko lokurrituko ez. Ba igual, humoretxu, baina. Bueno, inorri bururatzen bazaio jar dezala, lasai, hau broma da, eta udaletxean jasotzen duenak ez badu irakurri Kepa Iribarren azken lana, irakur dezala mesedez, broma ulertzeko, eta behintzat inor ez dala rituko. Hori da. Bueno, Kepa, zure historia edo fikziozko historia hori ontzeko, zure jaioterrian, Getarian oso seinalatua den zita bat, edo 4 urtez baina egiten den ekitaldi bat hartu duzu, oinarri bezala. Bai, honen hasiera, esan dudan bezala, nire harrika da honen hasiera, 2022an betetzen dira, urten beteko dira, irailaren 6an beteko dira, 500 urte, Elkanok eta arekin batera bukatu zutenek, munduari bire eman ziotela. 2019an, 500 urte, abiatu zirela, eta 2019tik ona, asko ari garen zuten Elkanori buruz, asko ari gara irakurtzen, historiagileak, eta bar. Eta haiek entzunez, bi ideia etorri zitzaizkidan, ez? Batetik da, bata lehen esan dugun hori, Hollywood aipatu duzu, ez? Aktorea eta bar, eta historiagilei entzuten nien, Elkanok egin zuena badakigu, munduari bira eman zion, diotenez, lehena bera izan zen. Baina ez da mundu mailan ezaguna. Euskalduna izan ordez, edo, atzerritarrentzat nahi baduzu, Espainiarra izan ordez, nizerrakit, ingelesa izan balitz, askoz ezagunago gaitzateke, eta nik neure kasa, eta honezkero pelikula bat gutxienez izango luke, Hollywooden. Eta horti dator, liburuan ageri den filma, ez da? Eta bigarren harrika da, bigarren ideia, ez du ezagutzen Elkano, eta garai hartako besteak, pertsona gisa. Zan dute, nolakoak ziren ez da asko ezagutzen, zer egin zuten bai, zer bidaia egin zuten, nondi nora ibili ziren, baina nolakoa zen bera, ez du ezagutzen, historiagileek diote, etzelako idatzizko dokumenturik gordetzen orduan etzegoen ohiturarik. Beraz, ez dakigu askorik, ez da? Eta bigarren ideia etorri zitzaidan, aurkituko bagenu orain, ez dakit nun galduta. Elkanok berak idatzitako eguneroko bat, ze balio ote luke horrek, ez? Balio handi izango luke. Eta bi elementu horietatik abiatuta,
istorio bat hasi zitzaidan buruan, lehen esan bezala, azte barruan, goizez bakarrik, mendian, burua errota martxan azten da, eta polizia giroko istorio bat etorri zitzaidan, eta holaxe hasi zen dena. Eta behin bi elementu horiek, aipatu dituzun, bi zure harrikada bezala saldu dizkiguzun elementu horiek buruan izan da edo, traman dauden gainontzeko elementuak nola josten dituzu, nola etorri zitzaizkizun? Derrigor eskatzen zuen Getarian gertatzea, ez? Historia horrek derrigor eskatzen zuen Getarian gertatzea eta egun hortan gertatzea. Eta gero hortik aurrera, pixkanaka idatziz, tira eginez, joan naiz ideia bakoitza, toki batean kokatuz, ez da Getaria bakarrik azaltzen, baina joan naiz herriko txoko ezberdinetan kokatuz, baina pixka bat idazkerak berak eraman nauen bideetatik, pentsatu nahi dut, lehenengoa da, eta horrelaxe joan da, agian egokiagoa da, idazten hasi aurretik eskema bat egitea edo ez, hau gertatuko da hemen, ez ni idazten hasi nintzen. Idazten hasi nintzen, hasieran neuretzat. Gai ote naiz idazteko, hori nire buruari egindako galdera. Gai ote naiz buruan daukadan hau, benetan idazteko, eta istorio baten forma emateko. Eta horrelaxe hasi zen, eta abiatu nintzen, historiak niri behintzat eskatzen zizkidan urratsak emanez, eta eskatzen zizkidan tokiak aurkituz, eta horrelaxe bukaera arte. Getaria, Euskal Herriaren kostalde horretan, herririk, zuzer esango duzu, dotorenetakoa izateaz gain, bisitari asko hartzen duen herria ere bada, nik neronik liburua irakurri dut, eta aipatzen dituzun kokagune horiek, ezagunak ez, badakizu non dauden eta, denbora asko sartu duzu hor, kokagune bakoitza zertarako egokia izan zitekeen, eta herriko txoko ezberdinak, eta aztertzen? Bai, ez pentsaz, joan eta ez dakiz emat egun pasaditu dela horretan, baina bai, etortzen zitzaizkidan, tokiak, txokoak, gure herriko, ez dakit kale nagusia, ez dakit portua, azkizu, auzoa, Gaztetape Hondartza, etortzen zitzaizkidan, gero bai, joaten nintzenean herrira, beti begiratzen nien, batzutan idatzi aurretik, bestetan idatzi, kiztun gogorra egiten ari zait, Dire Straits eta Mark Knopfler zapaltzen egotea etengabe, Jarriko dugu zapaltzeko erosago zaizun zerbait. Ez, lasai. Eta batzutan idatzi aurretik, tokia ikusi, eta bai, egokia da. Beste batzutan idatzi ondoren. Idatzi, eta gero joan herrira, eta begiratu, eta baina begira detaile honekin ez nengoen konturatuta, eta oso hori polita izan da. Zeure herria, ikusita daukazu, askotan daukazu, ikusita zeure herria, denok geure herria, izan da begiratzeko beste modu bat, beste begirada bat, sekuletzara begira jarri, ez dakit, mehatxugile bat non jarriko litzateke hemen, ez? Edo polizia batek zeri begiratuko liok hemen mehatxugile bat aurkitu nahian, hortan jarri naiz eta gustatu zait. Getariatik kanpoko bestein bat kokagun ere agertzen dira, nazioartekoak ere bai, hemendik kanpokoak ere bai, hoiek behartzuten. Beste edozein mundua zabala da, mundua handia da, baina hoiek jarri dituzu, zergatik? Hoiek bai ez zutela hoiek behar, bereziki, presisko esan nahi dute ez, agertzen dira pare bat, eta egoki iruditu zaizkidanak, baina ez derrigor hoiek behar zutelako, ez hoiek izan dira, aukeratu, zeuk esan duzu mundua zabala da, non kokatuko dut, eta mundu guztia daukan nik nahi dudan egiteko, eta hoiek etorri zaizkit, eta gero hor noski ez naiz bertara joan, internet laguna hortxe daukagu, eta hor asko begiratu, izenak, hori ura, eta gero, baina ez aukeraketa, hoiena, gogoak eman didana izan da, eta hor aukera, zeuk esan bezala, ikaragarria zegoen. Aipatu dugu, festagiroan dabilen herri bat da, liburuan aurkezten duzun Getaria, ospakizun nagusiaren atarian dagoena, eta bapatean, lehen aipatu dugun mehatxu hori, ezta? Dena hankaz gora jartzen duen mehatxua. Hortik aurrera komeriak, mehatxuari tankera eman behar, herrian izua zabaltzea badute nahiko lan? Bai, nahiko lan badute, ze mehatxuaren berri talde txiki bateko baino ez dauka. Eta ala nahi dute izatea. Eta komeniak, eso? Eta, beraien ustez behintzat, bai. Herria jendez gainezka, eta mehatxu baten berri ematea, akaso ez da egokien, ez da? Eta beraz, talde txiki horrek baino ez dauka, talde txiki hori dabil oso larri, mehatxugila aurkitu nahian, gainera erlojua atzeraka doa, horrek ez da gelditzen, eta gero eta denbora gutxiago dago, mehatxua beteko den ordu hori iristeko, eta beste guztiak daude herrian, festan, festa giro erabatekoan, da bada
erakutsi nahi nuen kontraste bat, ez? Batzutan bizitzan ez mehatxu bategaitik, baina, bueno, gertatzen delako, toki berean bi errealitate oso ezberdin egokitze, ezta? Batzuk oso larri, besteak festa giroan, eta bien arteko kontraste hori. Gero eta jende gehiago herriraz, egunean bertan etortzen da jende gehiena, aurreko bost festa egun uste du jarri ditu dela, ez dut uste ala izango denik, irailan benetan. Ideia, baten bat ideia. Bai, nik ideia jarri dut, bost eguneko festak antolatu, baina, bueno, ala eskatzen zidan niri istorioak nahi nuelako hori. Jendez gainezke egongo zen herri bat agertzea, mehatxu horren erdian, ezta? Ni irakurtzen ari nintzenean, ez egit inogozoi hau pasa zaizuen, baina... Nik barkatu ez diot gezurik esango kepari. Hemen, mai hontan, bik irakurri duzue, uste dute kazetarizaren duintasunari begira nahikoa badela, eta gezurrik ez dio esango kepari gaina laguna da, eta zentzulari ere ez, paradarik ez dutuki. Bueno, gaur jai eskatu nizuen, eta hori ere ez didazue eman, pentsa kontu, Bueno, bai, Julen, ez dakit zuri gertatu zaizuen, baina niri gertatu zait, irakurtzen ari nintzela, eta hori guaintxa ipatu duzun dikotomia horretan, pentsaten aritu naiz. Eta nik azkeneko inauterietan, hemen kale bazter batean, beste norbaitekin lau musu ematen ari nintzenean, balkoi baten ertzaina egongo zen mehatxu bat egon delako, ez? Zenbat aldiz gertatu ote da hori, guk jakin gabe, liburuan gertatzen den bezala, ez? Herritarrek ez dakite. Antzeko zerbait, niri burari bueltak eman dizkote irakurtzen ari nintzen bitartean, eta kepa, irakurleera bat historiara lotzen duena, atzera kontaketa hori da. Bai, nik uste baietz. Jakin minak, mehatxukila badago, ez dago, mehatxu hor dago, mehatxukila benetakoa da, ez da benetakoa, hori jakin nahi horrek, ez da, eta gero atzera kontaketak, horrek tentsioa sortzen du. Ezker erloju ez da gelditzen. Eta bado atzeraka, eta ikerketan ari direnek aurreraka egin nahi, baina horrelakoetan uste dut beti gertatzen dela, edo gertatuko zaiela, nahi baino polikiago joatea, ez da? Eta bai, nik uste horrek lotzen duela, hori zen helburua. Historioak nik buruan sortu zitzaidan historio horrek jendea lotzea. Hori zen nire helburua, eta bueno, zuek esaten baldin badia zuekin behintzat lortu duela, ni pozik. Nire kasua behintzat bai. Eta liburu novela beltza izateko, historia poliziako bat izateko, odol gutxi zuri duzu? Bai, jendeak beti espero du novela beltz batean hildako asko. Ez, hemen hasiera batean ez dago hildako asko. Mehatxua bai, baina momentuz ez dago hildakorik, eta bai, bate baino gehiago esan dit hori, Julen, ez dago hildako askorik, bueno, pentsatzen dut nik ez dela derrigorra. Ez dut horregatik. Ez, baina esan nahi dut, bate baino gehiago galdera egin da, nik pentsatzen dut, tentsioa behar du, nik uste lotzeko zera horrek behar duela. Gero hildako asko edo ez, oraingoan gutxi, urrengo batean baldin badator besterik, bakaso hildako asko bate daki. Oraingoan ez dago asko. Liburuaren azala hartuta ja ikusten da, nondik nora joan liteken izan ere irudi, benetan ederra da, eta irudi horik epauk errezpagaude da, Elkanoren lehorreratzean, ontzitik atera eta lehendabiziko zatian egiten duten irudi hori da, ezta? Hori da Eliza Barruko irudia. Eliza Barrukoa. Bai, ontzitik ateratzen dira portuan, eta egiten dute Elizarainoko bidea. Egiten dute portuko zati bat, gero igotzen dira hartzaperan, portu gainean dagoen miradorera, eta gero pasatzen dute pia-piako tunela, Eliza azpian dagoen tunela, eta hortik Elizara sartzen dira. Bide guztia egiten dute kandela eskuan dutela piztu gabe. Eta gero behin Elizara sartzerakoan piztu egiten diete kandela hori. Diote, historiagileek, Elkanok eta bere gizonek, Sanlúcar de Barramedara iritsi ondoren Sevillera joan ziren, eta han Eliza batera horrelaxe, edo antzera, Ama Birjinari eskerrak ematera. Itxasuan itxuraz promesa egin zioten, libratzen baldin magaituzu, eskerrak ematera joango gara, eta gero bete egin behar. Eta irudian niretzat oso, bai, niretzat indarra handia dauka, getaiarrentzat deustokat zalantzarik indarra daukala, zuek getaiarrak ez izan da, indarra baldin badauka, horrek posten, no? Gainera, hau ere harrika da, irudian ikusten da, kandelatik erortzen ari den tanta bat, ez da? Bai. Eta nik hor segunduak ikusten ditut. Atzera kontaketa doan, kandela ere joango da, demorarekin gaztatuz, ez da? Eta nik ala ikusten dut, nik atzera kontaketaren simbologia ikusten diot. Karo, argazkia behar genuen azalerako lehorreratzekoa. Ezin genuen atera propio. Lehorreratzea, lehendik atera behartzen liburua, lehorreratzea, baina beraz behartzen... Liburu azala egiteko lehorreratzea antolatzea gehitxo, ez da? Ez, hori gehitxo. Eta behar genuen aurreko lehorreratzekoa, eta orduan udalera jo nuen, eta herriko hartzape herri aldizkarira.
eta biek, argazki sorta bat utzi zidaten, eskerrak hemendik biei, eta, hause aukeratu nuen. Aurrena beste bat neukan, baina gero, honi begiratzen nion, eta emazteak ere honi begiratzen zion, da bion artean, gero aldaketa egin genuen, eta hau jarri genuen. Eta gero, nire posterako, behin hau aukeratuta, udaletxeko izan nien, zuek emandako argazki hau nahi dut, eta herriko mutil batek ateratakoa da, Beñat Gereka argazkilaria da, eta bera laguna da gainera, eta poz eman ditu horrek ere, ezta? Argazkia hori izateak, baina gero argazki hori Beñatena izateak ere bai. Begira. Novela beltzan sarritan gertatzen den beste gauza bat ere bai ez, badago trama bat, kasu honetan mehatxuarena aipatu dugu, eta hor askotan gertatzen den elementua da, alde batetik polizia dago, eta bestetik detektibe bat dago. Eta hor beti txokea edo ez dakit ego kontua izaten den, eta hori ere sartu duzu. Bai, ez dakit, haure derrigorra zen, baina garbi dago, mehatxu bat baldin badago, pertsona garrantzitsu bati, publikoki egiten zaion mehatxu bat baldin badago, hor polizia egongo dela, esan edut hor ertzainak derrigor behartzuen, ezta? Eta gero, hori bakarrik horrez ustegatik, pixka bat gehiago nahazteagatik edo, asmatu dut hori, detektibe pribatu bat dagoela, herriko zinegotzi bat laguna duena, bere segun horietan, beste zeregin baterako, Getarian dagoena, eta hasiko direla, ikerketa bat ez bi esan dezagun, bi ikerketa paralelo, gauza bera ikertuz, baina bi ikerketa paralelo, eta batzutan talka egiten duzte, ezta? Polizia buruak esaten dio, itxekito, hemen gu ari gaituk ikertzen, eta, talkatxo hori badago, bai. Eta gero, pertsonaia ezberdinak ere badira, eta nik aitortu behar dizut, Idoia Urdanetaren larruan ez nuela inoiz segunetan egon naiz. Iruditu zait gehien sufritzen duen pertsonaia bera dela, ez dakit edo alde batetik udalean dagoelako, detektibaren laguna badelako eta ertzainaren harreman horretan ere oreka lanak egin behar dituelako, pentsatzen dut fikziozko pertsonaia izango dela, bestela. Bai, inork ez dezala pentsa, zinegotziak ari baldin badira Getarian hau niote naiz, ez, asmatutakoa. Nik uste dut gehien sufritzen duena mundu hortatik kanpo dagoen pertsona delako. Esan nahi dute, pertsona arrunta delako. Polizia bat gutxi asko ohituta dago, ez da horrelako gauzetara. Detektibe bat, gutxi asko ohituta egongo da horrelako edo antzeko gauzetara. Baina da herriko zinegotzi bat. Festa prestatzen egon behartzuen eta dagoena, eta bapatean aurkitzen du edo ikusten du bere burua, ikerketa baten erdian, mehatxu gilean orden harrapatu nahian, batera eta bestera, kotxean, korrika, eta bainik izango nuke berak sufritzen duela gehien. Ni behitzat, irakurtzen ari nintzen esateruen, eska gajoa. Hau marroia. Bai, ez tegedarki pasatzen ari, baina tira. Behintzat, azkenerako... ez dugu kontak. Azkenerako ezerrez. Baina nik galdera badaukat. Ze beste pertsonaietako bat da Robert Coffey, ez? Nazioarteko aktore ospetsua. Zuk idazten zenuen bitartean bazenuen ezuraragizko aktoreren bat buruan. Ze niri ez dakit zergatik pare bat etorri zaizkit, baina... Zein etorri zaizkizu? Ai, eske guain lotxe ematen de... Ez dut entzungo. Bestela, jetxiko dugu mikrofono, maiaren burumena da zinor gentzungo. Etorri zaizu, akaso ez niri ala etorri zaidalako, baina nik ere gero, pentsatzen nuen, irudikatu dut, behin asmatzen hasita, goiuri, fama hondiko aktore bat, ez? Esan nahi dut, pelikula... Broadway niberez, Hollywoodeko pelikula ondioietan lan egiten duten ez, akziozko pelikulak, eta bai. Denzel Washington ikusten zenuen? Ez, nik uste Tom Cruise ikusten zuela. Ez. Zein ikusten zenuen? Nik ikusten nuen Chris Hemsworth. Nola? Hemsworth, Thor ikusten zenuen. Bueno, izan daiteke, olako bat, nik ez neukan inor zehatza buruan. Vale. Baina Tom Cruise baita... Bai, olako bat, ez? Bai, olako bat. Bai, oso ondo jazta. Behar izan duzu pertsonaiak irudikatu zure buruan idazterakoan, edo gai izan zara hori gabe paperean zehatzen? Bai, egia esan ez dut inor zehatza irudikatu bakarren bat badago. Bai, bakarren bat badago, nahi gabe igual, idatzi eta gero ikusi, hemen, adibidez, ez dakit, kontxako estropadak agertzen dira. Gaur lankide batek esan dit. Liburu irakurri dut, kepa. Eta kontxako igande hortan, arraun kontaketa egiten ari dena, hori Manu Manetxalar da. Berdina gertatu zitzai. Eta esan diot, egi esango diat. Bai, Manu Manetxalar. Gora Manu Manetxalar. Ez dakit, idatzi aurretik, baina idatzi ondoren neuk ere irakurrit esan nuen, Manu Manetxalar da. Eta, bueno, bai. Nik kontatu behar dut.
Ez. Ni kontatu nahi nuena, ez, bale. Ez que ez dakizu ze kontatu behar dut, Bale, baina berdina balin bada, gauza bera bada, ikusiko. Ez dut uste. A ber, ze kontatu hartzen zuk. Ba hori, ni arraun kontaketarena irakurtzen ari nintzenen, pentsatu dut, ara hemen dago Inigo Asensio? Bueno, balio du, bakoitzari... Aritu zinen horretan? Bai, ez irratian baizik eta esatari lanetan. Oida. Amaika denbora aldiz, bai. Baina ez kontxan, beti kontxatik kanpo. Beti ligan, bai, arraunean asko, baina kontxan gutxi. Baina liburuek badute hori, ez da, esan nahi dute. Irakurtzen dugu liburu bat, eta bakoitzak norbait irudikatu dezake. Ez dute izango, bada liburuan, hainbesteraino badakit, trama nolako pixua duen soinu enpresa bat, udaletxera iritsi dena. Goiurek eta Julenek soinu enpresa hortako bikideak eta furgonetan zaido denak hor gaizki aparkatuta visualizatu dituzte. Esango nuke are gehiago, furgoneta horri matrikula eta guzti jarri diotela. Pentsa nolakoa den irakurleak, epa. Ni ez naiz horraino iritsi, ez da gutxiagorik ere. Bai, hauek egin dute. Bai, eta noizbait 72 ordu pelikula egingo baduzu ez, liburuaren egokitzapena, Julenek eta biok, krisi, bai, deituta gertatuko naiz ni itzulpen lan. Torre karriko dugu. Zuk erakutsiko diozu Euskal Herriago, Juri. Hori da. Eta Julenek eta biok, Getarian ibilitakoa da. Getarian ibilitakoa da. Egia da. El Zapataki bere emaztearekin, eta bai. Hortarako inoiz soinu enpresa horren lana tajuz egiten dela, eta ondo egiten dela. Julenitako Juriri deitu. Deitu, eta jarriko zaitio harremanetan, bai, hemendik besarka ate, isitxo eta foraz, zuekin gogoratu dira, eta hemen bigarren kafetarrak nahi baino gehiago. Ez dugu siniste. Nik baita ere grafikok ikusi dudana, irudia ikusi dudana izan da, ospakizun egun horretan, aktorea Kofi Jauna hor dago, eta inguruan bere segurtasun sekito hori, propio horretara etorritako gizonezko beltz horiek, hori bai, berehala irudia, berehala ikusten nuen, eta kainaz irudikatu egiten nuen, Getariko alako lekutuan, egongo zen, inguruan hiru gizon horiek zituela, eta irudi hori oso asko ikusi dugulako agian izango da. Joan zaitezte, joaten zaretenean, baki joango zaretela noizbait, Getariara. Joaten gara. Horregatik. Jarri, Getariako kale nagusian jarri. Irudikatu bi alboetan jendea egoten da, ez dakit, zenbat metro izango dire, baina bi alboetan jendea egoten da, eta erdian gelitzen den bide istu hortan. Metro asko ez dira, jenderik gabe ere. Irudikatu, dena jendez beteta, nik ala irudikatu nuen, bertara joan, eta dena jendez beteta, balkoidan jendez beteta, eta zeok esan duzuna. Hemen aktore bat, Chris, nahi badugu. Noski. Iru morroi, 2 metroko iru morroirekin. Ia lehen da biziko pixoko balkoire eristen dira. Mehatxu baten beldurrez. Irudi hori etorri egin zitzaidan, ikusten nuenan, kale nagusia. Nik jarri nintzen begira eta esan nuen, ostras, hau... Zarraskia. Horretara jarrita, haze tokia. Balizko moldaketa zinematografiko horren balizko argazki zuzendaria, dagoeneko gozatzen ari da, kale nagusiaren estetikarekin. Hariko da. Gero Elisa Barrukoa, eta bai, lehorreratzeagoa dauka estetika berezi hori, eta agertzen da, lehorreratzea bera agertzen da, gero egiten ari diren momentu hortan, hortan begira, hor suerte eduki dut, zu bezala xeiniko, ni ere megafonia batzuk egindakoa naiz. Pare bat lehorreratze ere bai. Eta tekstuak gordetan nituen, eta hor agertzen diren esatariak esaten dituenak diren, nik esan nituenak, nik esan nituenak, ez dakit ze urte ziren, nik egin nuen 2 urteetan, megafoniatik esan nituenak dira, liburuan testuetan agertzen direnak. Gainera, lehorreratzea da jai bat, behin joan da ezin duzu dena ikusi. Ezinezkoa da. Portuko ikusten baduzu, jende asko egiten du, portukoa ikusi, eta gero korrika, alboko kale batetik, gora joan, frontoi inguru horretara joan, da goikoa ikusi. Ja, gora iristen zarenerako toki gutxi, ikusiko duzu zerbait, baina gauza handirik ez, eta kale nagusiko hori dena galdu egingo duzu. Kale nagusiko ikusten baduzu, ez duzu portukoa eta beste ikusiko. Elizan sartzen mazara, ura bakarrik ikusiko duzu. Eta megafonia eginez, bai, hor dena ikusteko suertea izan dut nik, eta gero beste aukera bat badago, ez urtero, baina beste aukera bat badago, batzutan Getariako arrantzontziak ateratzen dira,
Elkanoren ontziarekin batera, eta jendea eraman ere bai. Eta beste aukera bat da, inoiz ontzian ibilizten batek, nik eraman izan dut jendea, ontzian joan, atera, buelta eder bat eman hor kanpoan, Elkanoren ontziarekin batera portura sartu, hor gero ja ez duzu beste ezer ikusten, baina esan nahi dut, behin joan da ezin da dena ikusi. Eta nik hori ere irudikatu nahi nuen, dena erakuste hori. Eta beste aukera bada, 72 ordu irakurtzea. Noski. Lehorreratze guztia nolakoa den ikusteko, ezagutzen. Hori gomendatuko dugu. Hori da, gomendio nagusia hori, hortik aurrerakoak. Kepa, pertsonaien inguruan ari ginen, lehentxeago. Pertsonai batzuren inguruan, beraien bizitzako zertzelada batzutan ere sakondu duzu, horrek laguntzen du. Gero irakurleak pertsonaia hori hobeto ezagutu dezan, pertsonaia horrek dituen jokabideak akaso hobeto ulertzen dituzu, edo empatizatu egiten duzu akaso, deskribapen horiek edo datu horiek ere laguntzen dute. 72 orduko kontaketa batean berez, ez du demora askorik ematen pertsonaietan sakontzeko esan nahi dut, ezta? Baina bai, eman nahi nien, batzuri, batipat, pixka bat, iragan bat, ez? Zerbait. Eta ez dakit zergaitik, baina detektibea nahi nuen kanpokoa. Kanpokoa esan nahi dut, Getaria, eta ez Getaria bakarrik, ja Euskal Herria pixka kanpotik ikusiko lukena, alako komentario batzuk egiteko, ez? Eta, bai, Euskalduna, baina kanpoan jaiotakoa. Azkenean erdibideko zerbait egin dut, eta eman diot iragan, pixka gatazkatxu bat, edo, bintzat, gertaera larri batekin beretzat, eta bar, eta bai, hori detektiberi dagokionez, eta bai, saiatu naiz, gehiago da, abiadura ez, hasieran hainbeste ez, baina gero ja abiadura hartzen joaten da, erlojo atzera doa mesela, abiadura hartzen joaten da, eta abiadura hortan, ez duzu pertsonaietan asko sakontzen. Pixka bat lehentxeago, batzuk behintzat, bai, iragan bat eman, eta zuk esan bezala, pertsonaia hurbilagokoa sentitu, ez? Geratu zaizkizu pertsonaia kanpoan? Ez. Eta igual izango da, idazten hasi aurretik buruan, nik ja erabaki aurretik idazten hasiko naiz, buruan, bueltazko, ez? Historia hortze bilen. Baina besterik, jolas bezala. Gero ja erabaki nuenean, idatze egingo dut, alegindu egingo naiz behintzat, ja bueltazko eman da, dituen orduan ja pertsonaiak eta bakarremat gehitu igual, bai, idazten hasi eta niri iruditu, hemen zerbait eskatzen dit, beste zerbait eskatzen dit, eta bakarremat idazketan zehar gehitu, bai, baina kanpoan utzi ez. Eta noiz izan zen? Idaztea serioski planteatu zenuen garaiura? Data zehatza ez dakit, baina, lehen esan dugu ez, 2019an 500 urte abiatu zirela, hor hasi nintzen ni edo hasi ginen denok historiagileak eta bar, gehiago entzuten irakurtzen eta bar, josazu 2020 izango zen idazten hasi nintzena, gero geldialdi handi bat egin nuen, etxera sartu gintuztenean denok hor erabat baztertu nuen, etxean 3 alaba eta emaztea eta biok, eta egunerokoan ondo eramaten, ez? Nahiko lan bagenuen, eta ondo eraman genuen egia esan. Baina ez hor baztertu egin nuen, baztertu nuen idaztetik, baina bueltak ematetik ez. Eta gero hartu nuenean, baina hortxe jarraitu nuen, pentsa, 2020an hasi, baina presari gabe, hasieran niretzako zen, ez neukan asmorik argitaratzeko edo horrelako ezer. Eta beraz, niretzako zen kontu bat izan da, presarik gabe, gaur bai, eta bihar ez, eta gaur eguraldi hona dago, eta kalera noa, eta presarik gabe, eta bate presiori gabe, eta alde horretatik eroso egin zait, eta gustora ibili naiz. Prozesuan, markatu Julen, poliziaren edo laguntzarik izan duzu, ze odol gutxi aipatu du Julenek, baina, armak izena bizenekin agertzen dira, datu tekniko desente, eduki zurrelako laguntzaren bat? Batzuk internetetik, zan nahi dute, sartzen duzu armak edo zea edo beste, eta hor daude, ikusi nahi duena entzat, ez erosi. Eta gero bai, gero azaltzen da laguntzaileen artean gileen usandizaga, bestela ezagutzen ginen, itxasoak elkartuta, ark kostan egoten da zurlaria argazkirak ateratzen, eta nik elkarrizketaren bate ginen nion irratirako, eta bere hartzaina da, ogibidez. Eta zalantza batzuk banituen, zehazki, hau zer da, ofiziala da, edo ofizial ordea da, edo nola da, eta holako zalantza batzukin joan nintzen bere gana, eta, gustatu zitzaidan, emandako xetasunak eta bar, eta esan nion, ez naukaziko zalantzak banaka galdetzen. Mesedez, irakurrizak. Eta egin beharreko lana. Eta ikusten dekena,
dagoela ondo edo aldatu daitekena eta ikaragarri lagundu ditegi esan. Gero, beste izen batzuk ere aipatzen dituzu hor liburuaren amaieran, eta akaso zure jolas hori ja zerbait serio bihurtu zutenak Arantxa Iturbe eta Nekane Peñagarikano? Bai, zalantzari gabe. Hor egin zuen istorio guztionek klak, ez? Nik idatzi niretzat, idatzi bai, dena bukatu, nire ustez, nik gustora gelditu, horren etxeko emanien. Emazteari eta alaba zaharrenari. Eta, irakurri zuten da, ondo dago. Baina, gero galdera, baina hau zer da, etxeko irakutzi eta listo gelditzeko moduko gauza bat, edo badauka hortik aurrera egiteko mailarik. Eta, zeuk esan bezala, hurbilen neuskanak, Arantxa Iturbe eta Nekane Peñagarikano, Euskadi Irratian, idazleekin eta liburuekin haiek ibiltzen dira asko. Zoragarri. Eta esan nuen, irakurriko duzue, eta zer iritzi ateratzen duzuen. Irakurri zuten, eta etorri ziren etxeko lanekin, ez pentsa. Nik hau ala egingo nuke, nik hau aldatuko nioke, nik hau ez dakizer, nik hau kendu, nik hau jarri, holako etxeko lanekin etorri ziren, baina etxeko lan guztien bukaeran, baina ahalegintzeko moduko iruditzen zaigu. Eta hor egin zuen klak, hor ja beste zerbait bihurtu zen, eta hor gero ereinera jo nuen, eta ereinen ere baiezkoa, Eta gero beste bedeinkazio garrantzitsu bat ere, bai, Getariarrena, Jonan Dermalauzek garrantzizuna? Bai, ze nahi nuen herriko batek irakurtzea. Edozein liburu idazten duenak, pentsatu nahi dut, eskenatokia ondo adierazi nahi duela, ez? Ondo erakutsi nahi duela. Norbere herria izan da... Are gehiago. Eta orduan nire begi ez gain, eta emazteare Getariarra da, eta arkere irakurri zuen, nahi nuen beste bat. Eta ura ere hurbilen, irratian bertan, irakurzalea dela badakit, eta Jonan Derri eman nion, eta arkere irakurri zuen, eta horrela izan ditut laguntzaileak, zeuk esan dagoa, lehen urrats hori, Arantxa eta Nekanerekin, herriaren ikuspegi hori, Jonan Derrekin. Gero, lehen esan duguna, gehiurek aipatu duen polizia lana, hori Gilenekin, eta datu historikoak ez daude asko, eta daudenak nik uste oso ezaguna dira, esan nahi dut oso, baina horre pentsatu nuen, ez dut nahi hanka sartu ez, eta Xabier Alberdi historia gilearen gana jo nuen, eta arkere bere alea jarri zuen, eta gero beste askok jakin gabe zertarako zen, nik zalantzaren bat izan, eta galdetu, eta erantzuna jaso, baina jakin gabe zertarako zen, eta lagundu deten guztiei, hemendik eskerrik asko. Gustora geratu zara? Ni bai. Bai, gustora gelditu naiz. Liburu irakurterraza da, uste dut, nire estiloa hori da, izatekotan bat, irakurterraza da. Denbora pasako liburu da, esan dut, ez da gauza sakonetan eta horrela sartzen den horietakoa, eta, nik horrelakoak ere gustora irakurtzen ditut, eta bai, gustora gelditu naiz. Kepa zailen egin duzu? Lehenengo harria bota duzu? Torriko alda besterik? Ez dakit zailena den, egin dut bintzat, bai. Lehenengo harria bota dut, ondo diozu. Ez dakit etorriko den. Egia esan ez dakit, ez daukat esan nahi dute buruan, hau aurrenekoa da, bigarrena, hori ez daukat buruan. Baina ez dudana bukatu da, ez nazkatuta, ez aspertuta, ez gogaituta, ez amaitzeko desiatzen, gainetik entzeko desiatzen. Ez dut horrela bukatu, prozesuan gozatu egin dut, orain ere, hau ere dana berria da, ez? Argitaratu, orkezpena, elkarrizketak, eta ondo nabil, gustora nabil, eta ideia, etorriko balitz, pertsonaiak asmatuta daude adibidez, esan nahi dut, ez? Badago beste batzurekin beste zerbait egitea, baina hoiekin ere egitea badago, beraz, etortzen bada, zer gaitik ez? Badazpada ere orduan, datozen bizpahiru urteetan, efemeride eta ospakizun berezien egutegiari adi egon behar dugu. Beti ez dago gauza bera egin beharrek, Ederki Kepa Iribar Elizegi, benetan eskerrik asko, 72 ordu liburua aurkeztera bigarren kafera etortzeagatik, plazer bat, aspaldi elkarrikusio egin. Hori egia da. Urteak ziren, eta berriz sarriago elkarrikusteko moduan garen. Hori da, eskerrik asko zuei gonbidapenagatik, eta esan dugu, bigarrena etorriko den edo ez dakit, etortzen bada. Bigarren kafe hartuko dugu. Konbidatu berriz ere. Noski. Dudarik itazu izan. Baina etorriko gara. Ez da dio surrutira joan Kepa. Ze oraindik badugu lantxo bat. Berarentzat. Julen, gauza bat. Zuk uste duzu... dena kontatuko dugu. Venga, bota. Bai, egia esango dizuegu. Guk atzo galdera bat egin genuen sareetan. Izan ere, liburu sorta bat zuzkatuko dugu Erein argitaletxearen eskutik. Liburu horien artean,
62 ordu liburua dago, ze hiru liburu dira, eta horien artean 62 ordu. Eta guk galdetu genuen, liburu horietako zein dagoen Getarian girotuta. Zuk uste duzu elkarrizketa honen ostean Entzuten ari denak dudari gabe asmatu beharko du. norbaitek oker erantzun dezakeela? Oker erantzuten denari elkarrizketa egingo diogu. Edo liburuak berari eman. Zer gertatzen zaion, edo. Beraz, aizue entzule maite, guk nahikoa egin dugu, guk pista guztiak eman dizkizu, guk pistak baino askoz gehiago. Erantzunare eman dugu? Erantzuna eman dugu, baina oraindik beta badaukazue parte hartzeko, ze astelenera arte, guk sareetan edukiko dugu galdera hor jarritan, ez da erantzuna badakizuen, hortxe egongo da, eta astelenean esango dugu norden irabazlea. Hori da, gure bigarren kafearen Instagramean storietan sartu eta bertan topatuko duzu Amaia Resenderen parte hartze estelarra, eta urrengo historian galdera erantzuteko kutsatxoak edo, quiz moduko hori, eta bertan aukeratu behar duzu, zein den horre 3 aukerak dauzkezue, Getarian girotuta zein dagoen esateko, Anakopek 72 ordu edo eta itzalen diztira. Eta atzore aipetu genuen, Anakopek eta Matrioskan kondaira, Getarian Matrioskarik egongo da, baina ez dakit Matrioskak beste leku batekoak dira. Eta itzalen diztira, Getarian bai itzal asko eta diztira ugari, baina 72 orduko azalean lehorreratzea ikus daiteke. Beraz, hau ez da zozketa bat, hau opari bada. Besterik gabe, hau opari bada. Beraz, 3 liburu hauek irabazi nahi balin badituzu eta zuen etxean jaso, erantzun galderari, eta zuzen erantzuten duzuen artean, zozketa egingo dugu. Zozketa, ni galdutan abil, iritsi berritan nago, datorren astelenean izango da? Astelenean izango da. Ados, hemendik Riberrokek agurtu baitu, Arratsaldeon kafeteroak, ze polita Anakopek, nik ez dut irakurtzeko jostirik izan, baina zuk ala badiozu, ala izango da. Eta, esan du, egilari eskatu behar diot sinatuta kopia bat. Akaso gure 3 liburuetatik bat behintzat sinatuta gure entzulei irabazleari bidaltzeko moduan izango gara beraz, kepa, joan aurretik, 72 orduren ale hori sinatuta utziko diguzu. Oso ondo. Agurtuko dugu, kepa, pake amango diogu, hortxe familian etorri dira Tolosara. Inork aparkatu aldu irratiko batean, guk egin dugu moduan. Bai, ikaragarri izan da kotxea aparkatu, eta ez dakit nork esan duen, kotxe barruan norbaitek, ara horrari dira irrati programa egiten, bilatu dugu. Esango izu goza bat, lehen gonbidatu zaretenok, alegia 4-10 gutxi inguru hortan zatoztenok. Gordeta egoten da tokia. Alaxe da. Oso ondo egin duzu, orduan txatera da kotxe. Bai, ez dugu gordetzen, baina gordeta egoten da. Irratiaren magia. Hala da. Txikitu bateko pieza. Javier Muguruzaren kantonekin azken galdera, liburua ala kafea esan digu kafearekin ez dela gehiegi... Sales, naiz, kompainia bai, kafea inbeste ez. Liburua kompainia gehiago egiten dizu. Bueno, kompainia egiten du liburuak egin behar duen momentuan, eta kafea hartzen ari den jendeak, naiz nik ez hartu, kafea hartzeko momentuan. Keperibar, sinatu liburu hori, eta zoaz emaztearekin alaboiek zaintzera, ze nahiko lan utzi diozu entrevista hau luzatzen dugun bitartean. Eskerrik asko, benetan, eskerrik asko. Aio. Bigarren eskuko liburu hartu eskutan, zenbat jende egin dion paper leunari lastan, baina tripatik gertuago urdailak ta neuko hotzak kafia nahiago. Izan ala ez izan liburu izan ala ez izan liburu zarren peskizan kafia la liburua zerk behar du gaur izan.
Bi bider zenbatuta 8 diren arren, patrikan lausos besterik ez, puzle txikitu bateko piezak, elkar hartzen ez duen zeru bat, txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia, zer eros dezaket. Kafiaren alderdi onak, euforia labur-laburra. Espainetan goxotasuna, sabelian beroa gura. Liburuaren alderdi onak, bi bider bizitzearenak. Bizitzaz pentsatzea baita, literaturaren ardura. Izan ala ez izan, erabaki hartu dut zirzan. Izan ala ez izan, erabaki hartu dut zirzan. Urtekoa izanagatik, atera zazu ardo bat. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Bueno, Iso eta Dodo Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta abestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite gehiago kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaitzen direnak, eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, modu orokorrean eta diska honekin, gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estiloa estilo bat baino gehiago, bai, baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat da jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baino diska honetan ikuste dut nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu.
In the end, with the cash you spend, you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, beste batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, gero teksturak bilatu behar dira, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska hontan, lupak dira, baino gero hori dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu hontan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noski hango garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00-etara. Keep Calm and Bigarren Kafea. Eizue, asteburuan kontzerturik edo gozatzeko aukerarik izan duzu? Asteburu honetan? Pasaden asteburuan, kontzerturetan ni egon naiz? Bai, baina pasaian. Jazz Festivalen ibilizara. Jazz Festivalen, eta beraz, han kontzertu batzuk ikusteko aukera izan nuen, baina Bigarren Kafeko entzule asko bekera joan ziren. Eta atzontzun genituen arietako batzuk, baina gure sarrera bikoitzoien, bost sarrera bikoitzoien irabazletako batzuk, berandu xamar, larazi ziguten euren audioa, eta ezin izan zen duten atzo entzuleok euren testigantza, edo euren kontzertuari buruzko hausnarketa entzun. Aipatu genuelako, AG puntu horrela altu xamarra, zeukatela gure entzulek. Baina, gerora bializ duguten audioa. Berandu xamar, eta entzun genuen, gure WhatsApp taldera bidali zuen goiurik, eta par batzu bota genitun da esan genuen, tira, Delirium Tremensen inguruko testigantza entzun behar dugu. Hau da, pertsona hauek irabazi zuten Bigarren Kafeko zozketaren sarrera, eta sarrera horrekin debalde eta pox-poxik zozketa irabazi zutelako bekera joan ziren. Neko naz, eta sortu dut okaiaten Bigarren Kafekue. Eta esaustie, bialtzeko audizo bat, kontetan zenmuzko kontzertu izen zan. Eta hori, sortu ben tokaiat esan bi sarrera, eta bat emonotzen nire lagun peiori, hemen dauena. Opa! Eta hori, kontzertu asko guztiakun, eta bekera jun ginen, ez, kontzertu. Lehenengo aldia beken eta arras gustora, Erran, kriston jentetza, nahiko gaztegu, media bajatzen, baina, elegante, ni oso ongi. Eta hori, lehenengo kontzertu Makonak izan kriston kontzertu guapu, ez da? Nire nintzen emo Makonaken, baina... Hau palekitxo. Eta, deskontrol baita ere ongi. Eta, ja, la guinda del pastel. Bai. Edaria pixa garesti, hori bai. Horrek ez du zer ikusirik Delirumenekin, así que... Ez da Bigarren Kafeak ere. Katziat behatzi. Bai, baina, Baina, hori ez da zen erruede. Katziat behatzi. Arras gustora. Eskertzen da sarrera... Hori, eskertu diotzu, eskerrik asko. Eta gure partez... Ya está. Espero gu olako sorteo gehiago ikie. Eta hori, besarkada bat. Hoixe, berdi. Besarkada bueltan, beste zozketa badaukagu zuentzat. Noski, beraiek audioan esan ziguten, espero dugu zozketa gehiago egitea. Eta guk, jarmon egin diogu eta antolatu dugu beste bat. Beste zozketa bat, baina beste zozketa, beste giro batutara emango gaitu, beste musika estilo batutara. Naiz eta hemen ere,
ez dakit Delirium Tremensek bezain beste, baina eskarmentu handiko musikarien kontzertu bat proposatu behar diogu gure entzulei, pentsa. Zozketa berri bat daukagu eta oraingoan berriro errepikatu egingo dugu eta 5 sarrera bikoitz oparituko ditugu, ze badakizu bigarren kafean zozketak opariak izaten direla. Ekainaren 3an, ostiralarekin, gaueko 11etan, Bilboko kafe antzokian. Tukum! Esne beltza eta amak elkarlanean. Trukutukum! Haien abestiei beste kutsu bat eman, eta amak taldearen ahotsekin kolore berria eman da, aurkeztuko zaizkigu ostiralean kafe antzokian. Beraz, gerturatu zaitezte, sarrerak salgai daude, edo bestela, zuek, joan zaitezkete, gure sarrerekin, guk oparitutako sarrerekin. Eta hori egiteko, hori lortzeko barkatu zer egin behar dutego, Juri? Gaur, bigarren kafea bukatu bezain pronto, arratsaldeko 6etan, sareetan topatuko dute, beste galdera bat. Zaila? Ez dira sekula zaiak izaten gure galderak. Beraz, entzulek egin behar dutena da, barkatu galdera hori asmatu, hori da. Eta asmatzaien artean, Zozketa egingo dugu. Kontzertu ostiralean da. Bai. Gaur aste artea da. Ostegunean egingo dugu. Ostegunean. Bai. Ostegunean jakingo duzue, nortzareten sarreroien garaileak. Baina kontzertu honen inguruan gehiago jakin nahi baduzue, guk, ez dakite, zuzeneko testigantza bat edo azalpen bat, izango dugu, ze amakekin esnebeltza izango da, eta esnebeltzarekin amak, oso lanotarrek badute, zubi lan egiteko gaitasuna, Kristina alde batean, Xabi bestean, eta Xabi izan diogu, Xabi mesedez, konta iguzu, ze pasako da, zer da kafe antzokiko egu? Kaixo, bigarren kafeko entzunleak, hemen Xabi Solano, esnebeltzako abeslaria. Kontatu nahi zuet, ekainaren 3an, Bilboko kafe antzokian kontzertu berezi bat emango dugula, esnebeltza eta amak egitasmoarekin. Eta bertan, Bernat Etxepare Lizeoaren festa antolatu dugu. Ez daki badakizuten, baina Etxepare Lizeoak atera du Euskal Herriaren mapa, bai, eta mapa bat baino gehiago deitzen den egitasmoaren jaia izango da. Eta hoxe, animatzeko, ostiralean dela, ekainak 3, kafe antzokian, gaueko 11etan. Baitare honekin esan nahi dut, esnebeltza eta amak pandemia dela eta sortu genuen olako elkarrekiko kontzertu bat, eta jake pandemia pasata dagoen, azken kontzertua joko dugula, ekainaren 3an. Beraz, animatu, esnebeltza amak egitasmoaren azken kontzertua da, eta Bernat Etxepare Lizeoaren festa. Bertan, ikusi nahi zaitegu, Besterik gabe, eskerrik asko da noi. Agur! Gora Xabi, gora Kristina, gora Maixa, gora denak. Gainera guretzako kontzertu nahiko berezia da. Horrela, gu beti etxera begira. Izan ere, Piniren azken kontzertua izango da. Wow! Bai, gure Markosek, gure Pinik, agur esango dio, momentuz behintzat, esne beltzaren ibilbideari, eta Sergio Ordóñez Patxuko itzuliko da taldera. Baina nola Pini etxe hontako laguna den, horregatik diogu, guretzat ere berezia dela kontzertu hau.
zalantzari gabe, eta badakizue Pini zergatik ezingo den, Pinik zergatik ezingo duen jarraitu, buru belarri da bielako lanean. Eta badakizue zer lanetan, sukaldaritza lanetan. Guk aspaldi kontatu dizuegu zenbat gozatzen dugun, Marcos Esteban Piniren jatetxean, Alkizako ostatuan. Bertan, ez dakit, herri txiki baten ostatuan topa daiteken sukaldaritza horren egia, topa dezakezue, baina baita munduko sukaldaritzaren arrastoa, ikerketaren gogoa gozea, eta iragarki bat prestatu dute, Alkizako ostatuan, eta pentsa, holaxe dio. Etorri zaitezte Alkizako herri ostatura, ez beldurtu eta sartu barrura. Proba itzazu kroketak mundialak daude. Asteazkenetik igandera arte irekita dago. Aste tartean eguneko menuak eskaintzen ditu eta asteburutan karta. Guk bai sortea, eskolako jantokia bertan dugulako. Alkizako herri ostatua, zentzumenentzakoa zer gozatua. Piskat dezeta sentitu nahi trikirisa doinu horiek eta esnebeltzan hasten hemen. Niri gustatu zait nola esan duen iragarkikoak. Asteburuan zehar eguneko menu eta asteburuan karta. Bai, eta egia da Marcosek goizetik eskolako aurrentzako prestatzen dituela menuak eta... Ze sortea? Sekulakoa. Alax esan dute homek ze sortea gurea, bai, ikarrezko sortea duzue. Xabi Solano, eskerrik asko, ostiralean, kafeantzokien izango den kontzertu zoragarri hortarako gonbita bota bar dizuegu, baina gonbita bota bakarrik ez, baditugu sarrerak zuentzat beraz gaur arratsaldeko 6etan, Laizter Juan Ignacio Artxoaga dator eta bera agurtu orduko, hortxe izango duzue aukera, horixen gurekin gure Instagramean sartu eta sarrera horien zozketan sartzeko. Guri esker kontzertura joateko. Eta gero agian, zuei ere eskatuko dizuegu audiotxoren bat bidaltzeko, kontatzeko ea zemuzkoa izan den kontzertua. Arkagusok dio bere lehenengo udalekuak Alkizan izan zirela. Kaixo. Bai. Alkizaleku ederra da. Eta Riberrokek dio kontzertu ona, pena ezin izatea. Bazuek akaso ez, baina beste entzulek alko dute, beraz sartu gure Instagramean, gaur saioa bukatu bezain pronto, parte hartu eta ostegunean esango dizuegu nortzareten 5 sarrera bikoitzoien, irabazleak Bilboko kafe antzokian ostiralean gaueko 11etan, zer Juri? Ez. Honetan ez diot inori ez zor, bukatu da tximuena itxumutu gor, atzatu jendearekin ta izan bizkor, honork agintzen du, honork agintzen du, hemen eta Zer da Zaska hori Arkakuxo, ze pasatzen da? Zaska? Zeinek egin dio, zeini Zaska. Zuk akaso zure aurpegiarekin. Baina nik nire buruari? Ez duk nahi. Zaska egin dizut? Aurpegi begira datekin isilarazi nozu? Konturatu gabe, barkatu. Ja, claro. Eske, entzuna bestia, kien mandaki? Garbi dago. Badakizue. Arkakuxo dio, guk ere jakin nahi dugu, Arkakuxo baino hori guk adina jakitea litzateke, eta hori asko jakitea da. Aizue, bigarren kafeantzarete aurrera egin behar dugu, eta aurrera egiteko beste kantu bat ez egiten Juan Ignacio Artxoaga dator, eta arekin gai korapilatxuetan, polemiko xamarretan ere murgildu beharra daukagu. Baina, muganeko lagunek atera dute, disko berria, aurkeztuko dute gainera ekainaren 3 zuzenean, eta ekainaren 9 bigarren kafean izango dira, datorren asteazkenean, hori aurkezteko eta disko berrian, doinu berriak ere entzun daitezke. Zituzten lemak bihotza lezerrez ikasi genituen denak bihotza horien bidez eta orain gu gara gabian neuria ari duan eta nizutik eta orain gu gara kalian hotza egiten duta gu gaude zutik.
dituzten emakutsi esten induten sinestu genituen denak andolu mina sortzen eta orain gu gara gabian izarrak bera datozetan izutik estalita daude besteak baina izarrak nire gana eta nizutik zainu ezaguna zainu ezaguna zainu ezaguna zainu ezaguna. Ba horrelaxe dator bizirik ez bagaude duela ezer muganen lehen diskaren izena eta diska bera osorik entzuteko aukera izan dugu, 8 kantu osaturik, batzuk dagoeneko bigarren kafean banan singelako aurkeztu bezalaxe entzuteko aukera izan duzue, baina badatoz eta kontzertu hortan, ostiralean izango den kontzertu hortan aurkeztuko dituzte. Batzuk Bilbon izango zarete, kafean zokien, Amak eta Esnebeltzaren arteko kontzertu berezi horretan, beste batzuk Donostian, gaueko 9:00 izango da Kutxa Kultur Klubean, muganen kontzertua sarrerak salgai dira Kutxaren webgunean, eta bertan izango duzue pixkat 2017an abiatu, baina batez ere duela 2 urte 2019an lehen kontzertuak ematen hasi, eta 2020an badagoeneko lehen single uraxe entzuteko aukera mantziguten gazteak, Uda bi berri izan zen euren lehen kantua, eta esan da bezala, hemen inoiz entzun duzu baina berria da. Batetan eskutan izan du nirea. Bihotzak zu, bizirik ez bagaude, diskotik muganen kantua. Ostiralean Tabakaleran izango dira, Kutxa Kluba txokoan edo aretoan, leku ederra baita, euren disko berri hau aurkezteko moduan. Ari eman diozuzu ulertuko nauen bat zoik bilatzen du zainu ezaguna Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iepa ba. Aude humoria, kontsolatzeko, euskaldu jendia, kalian gora, kalian bera, kalian gora zezenak, kalian gora, kalian bera, Kalean gora eta kalean bera gure laborategiraino heldu da. Juan Ignacio Artxuaga eta nonbait indoeuroparrek gure egunerokoan txertatutako ziriak edo indoeuropar ziriek gure egunerokoan nola txertatuta dauzkagun
guri izango dugu izpide, eta hortxe, zera, ring bat bailitzan, boxeo izarran final bat bailitzan, kontrajarri ditu, batzuk eta besteak, adibidez, historia versus taldea, edo kosmos txikia versus kosmos handia, edo erreala versus virtuala, urrutiko intxaurrak versus burujabetzaku eta horrela etengabean asebetetasuna versus ase ezintasuna. Juan Ignacio Artxuaga, arratsalde honetan, ongi etorri, bigarren kafera. Kaixo, arratsaldean, eskerrik. Kafea bigarren eta hirugarren hartuta etorri aizionea. Begiak ondo zabaldu. Danak borrokan hemen, historia eta taldea. Bai. Bueno, aurreko batean noizbait komentatu izan dugu, ez da, azkenien mitologiaren interesa, niretzako benipin, ez dagoela liluraren aldetik eta historiaren aldetik eta literaturaren aldetik, bezik eta, bueno, azaltzen dituen ereduen aldetik eta aztertzearen aldetik zenbateraino makurtzen gatzaizkion eredu bati edo besteari gure eguneroko bizitzan, ez da? Pixkat gizartea aztertzeko tresna bezala, ez da? Eta, bueno, horri helduko diogu gaur. Beste, bueno, oso egunerokoak ditugun hainbat gauza ikusiko ditugu, eta ikusiko dugu nola hoien atzean badien eredu batzuk tiraka, gure bi anima hauek, gentilarokoa eta indoeuroparra, nola tiratzen diguten batea eta bestea, eta, bueno, debateri jarri gabe, eta dotrinarik egin gabe, baina, bueno, gauzak jarri eta gero norberak ikusteko. Hau, boxeo izarrakeko final bat balitz, 6 txandetan, 6 roundetan jokatuko litzateke, eta hoien artean lehena, historia eta taldea kontra jartzen dituena. Iezkortasun estrategia zari gara hemen. Hori da. Bueno, inori, hiltzea ez zaigu gustatzen, ez da? Eta, bueno. Oainik, ez bintzat? Ez, hori da. Oire iritsiko, akaso gogoa iritsiko da, baina. Ez dakit, ez dut uste. Baina, bueno, dena den, hiltzen garenean ere, edo hiltzeko garaia heltze zaigunean ere, gustatze zaigu, eta beti gizakiari gustatu hori zaio, pentsatzea, gero beste zerbait badala, ez da, hor ez dala dena bukatzen, ez da. Orduan, bueno, nahi horri o gogo horri, hainbat erantzun eman zaizkio, ezagunenak, erlijio bidez, eta direnak beste munduarenak, eta olako, beste munduko paradisuak, eta olako kontuak, ez da, baina badaude, bueno, bereziki esango genduke, indoeuropar kulturari eta gentilarroko kulturari dagozkionak, ez da. Indoeuropar kulturari dagokiona bereziki eta historia. Eta nik uste gaur egun gure indoeuropar lokatzetan belarritaino sartzearen adibidetako bat hori dela beti historiaz nola ari geran. Hau historikoa da eta beste historikoa da eta nolabait historian ez sartzea kakazar bat izatearen sinonimoa balitz bezala, ez da? Zu historian ez bazara sartzen, ez zara ezer. Alperreko bizitza bat bizizan dezu edo. Horrelako sentipen bat badago atzean. Eta nik uste gazteen artean, hau belaunaldi aldaketarekin nire irudiko, batalita eskartze ba naiz, iruditzait gazteen artean askoz ere, asko nabarmendu dala edo asko areagotu dala historiaren kontu hau. Nik iztegian esan nahi dut eguneroko iztegi politikoan, zean, historikoa, nik ez dakit azken hontan historikoa ez den manifestazioaren bat egondan, zatik, ez altzaizu iruditzen, behin eta berriz pixkate esagerazioraino errepikatzen den hitza dela, ez da? Historikoa. Bide, nik pentsatzen nun kontrakoa, galera antzegoela kontzeptuaren horren gorazarrea. Baina egiaz ez dudala asko hausnartu eta ziurrenik arrazoi izango duzula. Ez, bueno, gaur debateako da, gaur egunerokatasunaren lokatzetan sartu ezkeo, hemen danontzako aukera da. Nik nire ikuspuntutik eta nire, bueno, aurreko belaunaldiko sogune horretatiken iruditzen zait historikoaren kontu hau, historikoa izatearen behin eta berriz errepikatzea hau eta narzisismo puntu bat badagoela lehenago ez zegoena, lehen baino haundigoa bihurtu dena. Analizi historikoan, ez da egit, horrelako historikoa dan eta ez dan eta ustut laginarekin ere badugula arazo bat. Historia 30 urtetan kokatzeko eta mugatzeko tentazioa izaten, hau historikoa da, historikoa.
Bai, azken 3 hamarkadei begira akaso, eta noraino lagina zabaldu. Azken egunetan Eslovakian genbiltzala lanean, haren historiari begira, noiz izan ziren Eslovakiarrak Txekoslovakiar eta noiz imperio austrohungarar, eta hori guztia ere mende pasatxoren bueltan gertatu da. Eta pentsa nonari garen, ez? Kokatzen gure kultura indoeuropearren aurreko lekuko hietatik, ez? Eta historia zentzu hortan oso dela manipulablea. Historia, bai, 30 urtetakoa edo 2000 urtetakoa. Zenbat urte ustezu pasa behar diela zerbait historikoa izateko? Ez dakit, ez da inbeste zerbait historikoa denala ez, uste dut hori kazetaritzaren arazo bat ere badela. Hau historikoa da, lorpen historikoa. Orain, piraguismo buruan doga, Maialen Txorrautek lortu dena Olimpiar Jokotan, bai. Olimpiar Jokoek mendetapiku daukate. Historian atzera egin da pixka gehiago, baina Olimpiar Joku modernoek eta hor kokatu dugu. Baina eski historikotzat ere eman dezakegu ezker abertzalea eta alderdi sozialistaren arteko erabaki bat parlamentuan, eta bai, hori, ez da gertatu akaso inoiz eta historikoa bada, baina demokrazia pixka sakonago aztertu ezkero, hain historikoa ere ez da, eta bada beharretik egindako zerbait. Kontua da, historiaren lagin hori pixka bat manipulatzen dugulan erostez eta ez dugula oso atzera begiratzen. Hoi bezala zehaztapen importante bat egite aztu egintzit. Hasi baino lehen. Ez naiz inondik inora historia gutxietsi nagien. Esate bateko herri batek bere historia ondo ezagutu beharra izugarri garrantzitsuena. Ez naiz horretik ari. Gehiago ari naiz historia nola esango genduke transcendentzi egoitza bezala. Eta horrekin lotutako narzisismoa. Historia da bizitzeko beste bizileku bat. Hau bukatzen danean hor geratuko dana. Eta historian sartu beharra eta izengabetasunetik irten beharra, nik uste dut geota gehiago behar bat bezala sentitzen dela. Eta hori zuzenean indoeuropar tradiziotik datorkigun zerbait da. Historian sartu beharra. Hau historikoa da, beste historikoa da. Zenbat eta bakizu milioi bat gauza historiko baldin badaude, oso diluituta geratzen da baita ere, ez da? Baina, kontzeptu bezala, ze balio daukan historikoaren kontu horrek, ze balio hartu duen, eta ze, nik uste puntu batean obsesioraino iritsi ote den historian sartzearen kontu hori. Olimpo bat balitz bezala sartu beharrekoa, ez da? Gogorarazpen bat egingo dugu. Entzulea, badakit entzule asko oso Juan Ignacio Artxogaren zaleak direla, entzuleren batek inoiz esan dit, etzekiat gehi gustatzaiaken ze, oso adosneok Artxogakin eta, igual ez tekon, alaxe esatezian. Baina, beste entzule batzuk akaso etzarete Juan Ignaziok gurekin pasa dituen hainbat eta hainbat orduen hain jarraitzaile izan, edo duela gutxiago iritsi zarete testu inguru hauetara. Indoeuropeartasuna eta indoeuropear edo aurre indoeuropeartasun hori, zenbat urtetako lerroan kokatu behar dugu. Alegia, noiztik gara indoeuropearrak edo noiztik indoeuropearrek konkistatu zuten gure kultura? Hau da, txuleta brasan eikia bezala. Kanpokoa bere ala siortzen da. Eta gero barrukoa noiz da hotza, noiz berotzea, noiz pasatzea. Ze hona indoeuropeartasuna gure kultura nola txertatu den azaltzeko, gure kulturan ere noiz bai txertatu den txuleta parrilan egitearen adibide hau. Bai, ez da esatek, noiz da txuleta bere puntuen da noiz pasatzen zaio. Bueno, antzekoa da, ez da? Baina hor badago zerbait, diot, guretzat dagoeneko, igual honen inguruan zurekin aritu garelako, ohikoa delako, baina gure hizkuntza indoeuropearren aurrekoa dela badakigu. Bai, noski. Eta gure kultura edo euskalduntasuna, eta hor ñabardura asko egin daitezke, baina indoeuropearren aurrekoa dela, eta hortik askotan mitologiatik eta aipatzen ditugun ekarpenak eta, arrastoak, ez, iragan haietakoak. Batez ere esan dezakegu baserritarren kulturan, eta baserritarriak asik ez dago esateko, duela 50 urteko baserritarren kulturan, indoeuropar aurreko kutsu hori oso nabarmena zela gauza askotan. Hori hartzen dugu gero konparaziorako. Bueno, historiaren kontua hobeto ulertzeko, beti oposizioa erakutsizkio erresago ikusten da, ezta? Zein da gentilaroko irtenbidea honetarako? Bueno,
talde izakera. Komentatu izan dugu, izatea, norbanakoaren izatea ez dagoela, gentilaroan. Zu etzea, zu nonbaiteko azaren neurrian zea. Ni ez naiz, oin bai, ja danak norbanakotuta, eta individualizatuta, eta historiaren paradisuan sartzeari begira, gaude danok. Baina leheno etzen hola. Leheno zuzinen basterretxeko kasta. Eta zu bezala, zure aitezana izan zen, eta zure ationa, edo zure ama, edo zure amona, eta bar. Eta zure egiteko guztiak, zure on guztiak eta zure txar guztiak ez ziren zureak. Etxeari. Etxeari zijoazkion. Hori mitologian esan zan dugu, maldizioak ez dira oker bat egiten duten entzat, dira etxeako. Geroztik ez da etxe horretan erorik edo elbarririk faltatu. Maldizioa juntzaion, eta handik 200 urtera jaiotzen diran gizajoak horren bate berri izan gabe, haike maldiziopean gehatzen dira. Izatea ez da pertsonarena, izatea da taldearena. Hori da bizirauteko historiaren egoitza horren ordezkoa. Zu ez daukazu pentsatu beharrik, ez daukazu historian sartu beharrik, etzarelako hiltzen. Etzara hiltzen, bizi ere, etzarelako zentzu horretan izate oso batekin bizi. Zu bizi izan zara, etxe horretako, kasta horretako, leinu horretako, talde bateko kide modura. Kide izan zaren heinean. Eta talde horrek jarraitzen duenez, talde horrek jarraitzen duen artean, hortxe zaude zu ere. Difuntu moduan, momentu batean, baina hortxe segitzen duzu. Bueno, hoidie, bi alternatiba, orain bakoitzak begiratu behar du, gaur egun, eta bere inguruan, zein dan bizirauteko estrategia nagusia gure artean, ezta? Eta nondikan gauden, ze eredutikan gauden, hurbilago eta zein eredutikan urrunago. Horregatik amonan herria jute zanen galdetzei zuen, eta zu zeinen azea? Baserriaren izena esan arte ez dute erantzunik onartuko. Horren bertsioa axalekoa ezkontzitan izaten da. Zu zeinetakoa zea? Txantxa galde batera utzita, bigarren asaltuari heldu behar diogu, hemen Kosmo... oraindik badugu aurrekorekin. Baizatik, bueno, TikTok zalia naiz, ordu aspertuak zertzara? TikTokri begira egoten naiz askotan, eta oso gauza politak azaltzen dira tarteka. Barkatu, TikTok eta zari zara? Bai, TikTok plataformaz? Aiama. Oso interesante. Etorri ez da Juan Ignacio Artxaga guri ezkerraldetik 200 kilometro orduko abiaduran Audi deskapotable batean aurreratu eta TikTok zale amorratu dela kontatzera. TikToker da, Juan Ignacio? Ez, TikToker ez, tribitik bideoak ez TikTok. Zu kontsumitzaile pasiboa. TikTokeroa da orduan. Bayer, TikTok Bayer. TikTok bat ikusi non, pena ez nula gorde, ikaragarri polita, zu kontatzen aizean hori, Goiuri, berastegilean da etxeiko zearen eta hoi, Irlandako bizean artean parodiatzen berdina. Orain TikTok aipatu dela Juan Ignacio Goiuri, lehenguan egunotan atzarrian idoia da bila gure lankidearekin, aritu naiz lanean, eta atera zen TikTokaren kontua, eta bueno, igual aurriritzia bada ez TikTok oso aurrentzako eta dantza txolinak egiteko eta plataforma dela, baina idoiak esan duen, hau aldatu da dagoeneko eta hemen bestelako edukiak eta bestelako konsumitzaileak eta badaude eta ez dira bagongo, hemen Messi antropologi daukagu TikTok. Oso gauza interesanteak daude, oso interesanteak. Nola ditu jozu? Messi antropologi? Antropologiaren Messi. Messi, Vale. Maizki izan dut? Buixkat. Aizu, barkatu, hemen frantesa ondo asko... Baina beste ere hona zan? Messi antropologiaren Messia, bale. Barkatu, Goiuri, barkatu. Eskerrik asko. Hola, bai. Bueno, bigarren borroka txanda honi, bigarren asaltuari heltzeko moduan gara orduan, Juan Ignacio? Bai. Kosmo txikiak eta hundiak jarri jozen ben bat abestaren kontra. Kosmo txikiak eta hundiak, bai. Kosmo txikiak eta hundiak. Hau oso interesantea da, eta bueno, ondorio asko eta larriak ditu, ezta? Gentilaroan kosmosa txikila da.
kosmosa txikia da. Kosmosa diot, kosmosa esaten dudanean, esan nahi dut, kosmosa izateko behar den guztia dagoela bertan. Bai fisikoa, eta bai espirituala esango genduke. Nork bere bailaran du naturaren indar harrigarriak ateratzen diraneko zuloa. Nik nerea dut nire bailaran, eta zuk zurean. Munduaren esplikazioaren bila ez duzu zure bailaratik kanpo atera behar, dana hor dago. Hor ateratzen dira izeak, hor ateratzen dira zeak, hor anatzean sartzen da eguzkia, oimendik ateratzen da, dena hor dago. Dena hor dago. Ez duzu beste ezeren beharrik. Hor dauzu zure gentilak, zure laminak, zure erligiorako, zure munduaren ikuskerarako, zure kosmobisiorako, dena bertan daukazu. Dena bertan daukazu, 30 kilometroko radio batean, ezta? Horrek, noski, bizimodu klase batera zaramatza, kosmobisio horren edo eredu horren, hemen musikakin gustatzen zaizue gauzak egitea, ez da, da ikusten dut goizean, egun argitzen denean, hori da, 19. Mende hasierako bertsionatuta, baina eredu horren musika, ez da? Eredu hori laburbiltzen duena. Eta horrekin batera, asetasunaren apologia. Txikitasunaren apologia, kosmosaren, benetan, kosmos txiki bat zuren neurrira egokituta, eta asetasunaren horrekin batera, kosmosaren bila, kosmobisioaren bila inora joan berreztezun bezala, dana bertan daukezulako, bizitzan ere, berdezun guztia, bertan daukezu. Hori da eredua, hori da gentilaroko eredua. Eta txikitasun horretan, espazio murriztu horretan, zer egiten duzu? Aldan txukunuen auki. Eta gizarte txiki horretan zer egiten duzu? Aldan eta modu bikainenean antolatu. Harremanak asko zaindu, ondo zaindu, ugaldu, bizitza ez izateko aspergarria edo, leku txiki hori asko landu. Zure baraz txiki hori asko landu. Hori da eredua. Eredu horrek beste implikazio batzuk ditu. Eta eredua txikia danean kontrolagarria dela. Eta dena zure esku dagoela. Orain, indoeuroparrek datuzkigu. Eta indoeuroparrek, justu kontrakoa egiten dute. Ez dute mundu txiki bat egiten dute mundu haundi bat, bere kosmobisioa da haundia eta mugagabea. Zu iritsi zaitezke munduaren azkeneraino oraindikan atzean gehiago dago. Horrek baditu zaintzaren mailan edo lurrarekiko errespetuaren mailan eta gizarte antolakuntzan bere ondorioak. Hau mugagabea danez, iristen gara, arrapalan, danan kasora jartzen dugu, dana zerritzen dugu, baina igual dio zatik gero bagoaz. Eta bagoaz beste leku batera, ezta? Hor, gaurko munduarekin, oso garbi ikusten da, ari bat, reziklatzearen kultura, eta hori dana joango litzateke kosmos txikiarekin lotuta, zikindu ezin dana besterik ez daukagulako. Eta hau danez gurea, hau txukun eta zainduta. Eta gure ondoren goei utzi beharreko mundu honen ardura hortatik. Hain zuzen ere. Eta bestea berriz, indoeuroparrek lehen aldiz muga potolo batekin topo indute, eta da, espazio handilegia dala. Gainerakoan, gusto asko, lurrak ehatzen dana, lau bomba nuklear bota, erabat txikitu, eta martxa beste batea, ez da? Jupiterren konkista inoiz egingo balitz indoeuropearren izenan egingo litzateke. Horrela litzateke. Maiera konkistatzen alegin du ginen. Eta baita etxeren kantu ederrontan egiten dutena. Bakar batek lortu bazuen ere denokan izan ginen. Zen munduaren amaiera konkistatzeare oso da indoeuropear. Hori garbi geratu zaigu. Harremanen, gizarteko harremanen mailan ere, esaten duguna, ezta? Leku txikian, kosmos txikian, harremanak asko zaintzen dira. Eta auzolegea da, benetan
nola esango nuke, jokabide bilduma oso sofistikatua. Oso pentsatua. Eta oso ondo funtzionatu duna. Eta Europan, inglesez badakizuen, nola esaten den, good neighborhood, zein ze sustraituta dagoen hori, bueno, hori auzolegea da, euskeraz. Gauza bera da, da giro on bat izatea, auzoan giro on bat izatea, eta guk dagoeneko galdu ditugun, jaletartu garenean galdu ditugun ohiturak, han gorde dituzte oraindik. Bizilagun berri etortzen danean harrera egitea, kontu horiek danak, horiek dira, gentilaroko zeak. Bueno, Indo-Europarren artean, ez da olako sofistikazioko lekurik, ez betarik. Gurea da edatzea, gurea da mugagabe edatzea, eta iritsitako lekuan txekizioa egitea, haunditasunean bizitzea, eta orduan haunditasuna kudeatzeko modu bakarra da borondate bakarra egotea, eta borondate bakarra indarrez inposatzen da. Eta ez dago besterik, ez dago bestelako fineziarik. Hori da eredua. Munduaren amaiera konkistatzen ahalegindu ginen. Bueno, horrekin lotze zaio baita ere, teologi mailako kontuak, ez da? Indo-Europarrek esaten dugu indarrez borondate bakarraren inposaketa da, gizarte antolaketarako errezeta, eta horri dagokilona teologia mailan da, jainko oro jakile eta al guztidun bat. Hori da teologian dagokilona. Eta zean berriz gentilaroko ereduan, jainkorik gabeko eredu bat, nun gizakiak diran ekimenaren jabe. Hori behin bainagoetan komentatu dugu. Eta horrek, beste gaurko eguneako berriz lokatzetan sartuko gara. Beste zea oso interesgarri bat dauka, ez da? Eta proposatu nahi nizuen, oindala gutxi, eredu bezala, oindala gutxi eginda, euskararen aldeko manifestazio bat. Euskararen aldeko manifestazio bat, euskalgintza instituzionala, esango genduke, eta euskal ezker abertzalearen inguruko euskalgintza historikoa, tartean zeudela, eta ni manifestazioaren kontu honek, gogora ekartzen dit gauza bat, nik uste gutxitan planteatzen dana. Manifestazioa beti da eskatzeko modu honean edo txarrean. Manifestazioa da protesta egiteko. Eta beraz, manifestazioa da zure esku ez dagoen zerbaiti erantzuteko. Bai? Batzuetan ezinbestekoa da, bizigaren munduan, Indo-Europartu gaituzten mundu honetan, gero eta gauza gehiago daudelako gure esku ez daudenak. Eta beraz, eskatzea, edo exigitzea, edo hostiaka exigitzea, nahi duzun moduan, baina eskatzearen bidetikan sartu beharra daukazu erremediorik gabe. Nere kezka da, zenbateraino, bide horretan sartuta eta ohituta ezotegarenari gure esku dagoenaz azten. Nik uste neurri dezentean eta pixkanaka gero eta nabarmenago dela, batez ere herri txikietako materia hori galdu dugun neurrian, gure esku dauden gauzei gero eta gutxiego begiratzen diegula. Gure munduari edo gure auzoari, gure mundu txiki honi, gero eta gutxiago begiratzen diogun neurrien. Gaur egun, bizi gaituzte mundu virtual batean. Ni pentsatzen dut, kale atera eta atzo Ukrainian zenbat bomba bota zituen bakoitzek, edo nork esango dizula. Baina, ondoko kontu ez, gero eta gutxiago. Guk zein dezakegu Ukrainian. Facebooken oindala gutxi atzaldu izaiten publizitate bat bezala. Jarri zazu sinadura Afganistanen neska gaxuak eskolara joan ahal izan daitezen. Eta
Oize izango, talibanak nire sinadure ikusi eta ostia esango dute. Zabaldu klaseko ateak, ez da? Inorren sinadurak talibanak ikaratzekotan zureak behar izan, hori ere egia da. Baina bai, goazen gaira bueltan, bai, benetan, momentu batzutan ja, parregarritzaraino iristen da, nire iritzi apalean, hori esan dugu, ja, lokatzetan sartzen geanian, hemen iritzi guztiek, berdin balio dutela baino. Bai, alako fijazioa, kanpokoakin, gehiagi pentsatu gabe, gure esku ez dagoen gauzetan zenbat denbora pasatzen dugun, eta gure esku leudeken gauzetan zeinen gutxi. Eta hori da, ze kultura abduzitzen ari zaigun seinalea. Eta nik ustet, merezi duela, lehen euskaren aldeko manifestazioa, aitatu dut, pixkat, oposizioa egiteko, hainbat herritan, oraindik eta ekimen horren poderioz, sortzen ari diren irakurle taldeekin oposatzeko, ez da? Irakurle taldeak nik dakitela ez dago inolako gainegitura, ez instituzionala, ez erdi instituzionala edo para instituzionala, hori sustatzen, hori bai dela, herri ekimena, herri batean sortu zen, aldamenekoak ikusi zuten, pentsatu zuten interesgarria zela, eta hilean behin biltzen den jendea da, irakurtzeko, eta liburu baten edo irakurretako liburuaren inguruan komentatzeko. Seguro asko izango da, zoritxarrez, gaur egun Euskal Herrian, euskeraz ondo espresatzeak balio duen esparru bakarra. Bakarretakoa, bakarra ezpada. Zen benetan, olako toki batea joten bazara, liburu bat irakurri duzu, zure iritzia edo impresioak adirazi nahi dituzu, eta ezin duzu, erdipurdiko euskera hitz eginez, area joan, behar duzu zure adierazpidea landu, horrea joateko. Zenbat olako esparru daude, gure eguneroko bizitzen. Non da importante euskeraz zure burua ondo adieraztea. Hortxe usten dut. Hori egin dute herri txiki batean, eta gero aldamenean, eta da eragiten duen zerbait. Eta da, inori ezer eskatu gabe egiten den zerbait, eta da gure esku dagoen zerbait. Menu horretatik nik ustet falta degula, eta hausnarketa egin beharko gendukela, hortatik pixka bat gehiago, proteina gehiago, eta karbohidrato gutxiago edo, metafora eginez, nik hementxe guztan dut, ez dakit ze irutu bazaizuen. Aizue, nik hausnarketa oso interesgarria deritzot, eta helduko genioke, ez pentsa hemen dutxatik lehorra ateratzeko jardunen ari garenik, Juan Ignacio, eta Euskal Herrian ere, bada, hortarako joera handia duen jende taldea, lehen aipatu dugu, taldearen pertenentziari, bada horrelako jendea, guzkar horrelakoak, baina arratsaleko 6ak bueltan ditugu eta saioa agurtu beharrean gaude, beraz, akaso hausnarketa hau, eta honen inguruan aipatzeko zenituen beste alderaketa batzuk, urrengo baterako utzitzakegu, eta saiatuko gara, bustitzen eta lokatzetan gu ere sartzen. Eta jende gehiore entzulen artean lokatzetan sartzen dan. Saiatuko gara, hori ere xaxatzen. Juan Ignacio Artxoaga alde egin behar dugu guk ere, mila esker, eta zuke alkandora ederra ekarri duzu, eta guk, boliko osatik ez, malitik ekarri dugu kantu eder askoa, zuzen ere, Batuman be, Habib Koiteren kantuenekin agurtuko dugu arko bigarren kafea. Julen Goikoetxea datorren, ez bihar arte. Bihar arte, hori da. Goiuri ez eiza, bihar arte. Bihar arte. Juan Ignacio Artxoaga, bihazte barro ikusiko dugu elkar, ez da? Bihazte barro. Izan ondo. Eta zuei entzule bihar arratsaleko 4etan, hementxe topatuko gaituzue, hirurok Julen Goiuri eta nineu, zuekin 2 ordu gozo pasatzeko. Hala. Oera, Goiurilla, ez zoindik ez. Euskia da horreindik, Venga, aprobetxatu, gaur egune garra dauta. Etorriko dira perragoak. Adio!
Keep calm and bigarren kafea.